Egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Donostiatik ostegunean ikusi genuen, zelkatze saio ederra bai emakume eta gizonezkoentzat, eta gaur hasten da Donostiako banderarako lehen jardunaldia, eta badakizue, gaur lehen atala datorren igandean bigarrengoa, bi egunetako denborak eta lanak batu, eta hortik aterako dira garaileak bai emakumeen mailan eta baita gizonezkoen lehiari dagokionez ere. Eta emakumeentzat 10. edizioa da, gizonezkoentzat 122. Eta hor duzue gaurko estropada eremuaren ikuspegia. Itsasoa nahiko bare, eta atzoko egunetik gaurkora adibidez, aldaketa handi xamarra izan du. Eta oso haize gutxi genuen iragarrita, eta albistea une honetan da, hegoaldetik jotzen duela eki puntu batekin, eta kanpokaldean indar gehiago duela hemen Bahia barruan baino. Ez da iragarpenak emandako datua orain erabat zehatz betetzen, haizeari buruz ere ikusten duzu ezegun eta boladak ditugula, baina orain dela 10 minutu hor kanpokaldean anemometroak emandako datua 15-tik gorakoa zen. Orain ikusten duzue jetxe egin dela eta, bueno, golpeak izango dira, ufada batzuk, eta hauxe da estropada eremuak duen itxura. Eta lehenik eta bengoz, honi buruz egingo diogu galdera gure adituari Ibon Gaztañazpiri. Egunon, Ibon! Baita zuri ere, Mikel. Zemuz gara? Oso ondo eta oso guztua. Beste behin Donostian. Donostiako estropada ondia etorri zaigula eta gu ere hemen da. Ikaina. Pentsa. Eta eguzkia falta momentuz, euripitin bat ere bai, gaur goizian. Eta aizetsuaren mugimentua, hori da behar bada orain entenatzaile eta kirolarien keska sortzen duena, itsasoa berez gaur baldintza nahiko honetan dugu. Hori da, zalantzari gabe, atzo garai honetan hemen ikeragarrizko trapalla zen ikusi genuen, albistegietan eta ikusi genuen, itsasoak palka handiekin eta nola zetozen epoparian. Itsasoak erabat ez dut izango, baino kalmaldi, leunaldi handia izan du, uste akuariunalde hori eta uste baino garbiago dago, eta orain, ondo esan da bezala aurkezpenan, eta erabat bat nator, orain ikusten dugu, hegoaizea indarrarekin. Hegoaizearen berezitasunik handiena izaten da, haize ratxeatu izaten dela. Beraz, Donostian sorteak eta alakoek zera handia daukate, garrantzia handia, hegoaizearekin oraindik ere kapritxosoago gertatzen da, haizearen aldagai hori. Eta gainerakoan, sortze treneru, giro aparta, jende mari apartekorik ez, momentuz, baina denak zai dagoeneko. Haize ikusten duzue, baju, eta aldakor. Eta guazen lehen albiste puntua, olako egunetan sosketa izaten da, eta goizeko 9 territan egin da emakumeen lehiari begira sosketa, eta jarraian gizonezkoen txandak ere finkatu dira, eta sosketa horretan izan dugu Sara Gandara lankidea. Egunon, Sara, zemuz joan da goizeko sosketa hori? Egunon, Mikel, Ibon eta ikusentzule, egia esan kale sosketa mamitsua izan da hor Donostiako udaletxean egindakoa 9:30, eta esan behar dugu aurreko ostegunean, sailkatze estropadaren ostean egindako sosketaren arabera, eta nesken lehiari dagokionez bai behintzat, bi favorituak bi txanda ezberdinetan arituko zirela, Ibaika eta San Juan gainontzekoak gutxietzi gabe hori bai, eta gaurko kale sosketaren arabera, lehendabiziko txandatik abiatuko dira, lehendabiziko kale horretatik Ibaika, bigarrenetik Donostiarra, Mekos 3. eta Orio 4. Beraz, Ibaika abiatuko da lehendabiziko kale horretatik, inork gaur nahi ez zuen kale horretatik, naiz eta baldintzak ez dira oso nabarmenak gaurko egun honetan. Bigarren txandari dagokionez, sosketak ekarri du Hernani aterako dela lehendabiziko karetik, Arraunagunak 2. San Juan 3. eta Deustu 4. Beraz, errepikatuko dugu, bada ez bada, lehendabiziko txandan, Ibaika abiatuko da lehendabiziko kale horretatik, Donostiarra 2. Mekos 3. eta Orio 4. eta ondoren, bigarren txandan, Hernani lehendabiziko kaletik abiatuko da, Arraunagunak 2. 3. San Juan eta 4. Orio. Hori nesken lehiari dagokionez, 11etan hasiko da, orain gutxi, eta ondoren mutilak lehiatuko dira, eta mutiletan ere bai, logikoa denez, favorito batzuk eta besteak, txanda ezberdinetan arituko dira. Lehendabiziko txandatik Orio lehen kaletik, Zierbena 2. San Juan 3. eta Kaiku 4. eta bigarren txandan, Bermeo lehendabiziko kaletik, Donostiarra
Hondarribia 3. eta 4. Tiran hain justu ere hori izan da gaur 9:30 Donostiako udaletxe honetan hasi den zozketak ekarri duena, eta gu uretara goazela, izan ere bertan ere protagonistak estropada bukatu bezain laster, harrapatu eta euren hitzak ekarriko ditugu, Mikel. Ederki bazara, badoa, lasai gure lankidea, txalupa hartu eta itxasaldera, eta kaian Xabir Andueza dugu. Xabir Andueza protagonisten inguruan, aurrez elkarrizketak egiten, baita ere gero, noski, lehorrera bueltatzen direnean eguneko lanak egin eta gero. Aurrera Xabir, egunon, zen moduz hor kai aldetik? Egunon Mikel, egunon Euskal Telebistako ikusentzule guztiei, kai honetan, rampa honetan, ikusten duzuen bezala orain une honetan behintzat ez dago jende askorik, nire atzealdean Kaikuko arraunlariak untzia orantxe uretara eramaten ari dira, esan behar neskei dagokionez denak dagoeneko aspaldi xamar gainera uretan direla, lehenengo uretan sartzen Orioko untzia izan dago itzoko 10etan, beraz ordu bete ingo dute hor itsasoan entrenatzen, berotze ariketak egiten, gero ibaikakoak ere ikusi ditugu, eta gero betiko irudiak rampa honetan, gaur gainera adidez San Juango neska favorito nagusiak dira, presio handia dute, azken animoak elkarri emanez ikusi ditugu besarkatuz, eta malkoak ere ikusi ditugu, beraz horrek argi erakusten du zenolako tentsioa eta emozioa bizi izaten den rampa honetan momentu hauetan. Halaxe da bai, hori ere kudeatu egin behar baitu kirolariak eguna handia iristen denean, eta ligako azken jardunalditan, eta hemen Donostiako banderan, txapelketetan, egonezin hori urduritasun hori kudeatzea oso garrantzitsua da. Guazen protagonisten azalpenekin lehenik eta behingoz, emakumeen lehen txandan arituko diren parte hartzaile. Urtero bezala, gogotxu, indar askokin, eta hori dena ematea, pozik, San Juanekin eta besteekin ere bai, meko ze fuerte dator ematen dut, eta ikusiko dugu, tandan hori eta behaiekin goaz, eta Donostiarra ere bai, eta hortxe tanda politateatzen den, da estutzen gehan elkarri eta lan polita egiten deun. Muy bien, con muchas ganas y intentando hacerlo lo mejor posible. Veníamos trabajando bien durante todo el verano y bueno, a intentar lo que se pueda hacer. Es que realmente la única referencia que tenemos así un poquito más fiable es la Euskotren, cuando vinieron las gallegas aquí, pero bueno, cada regata es un mundo, entonces no sabemos. Podemos o estar muy lejos o pelear, no sabemos. Es a lo que más podamos llegar. Si primeras, si segundas, si terceras, lo que sea. Gaurko gaundikin etorri geha, ja ostegunetik ja nahi genuen, da gaurko eguna itxoiten nahi ginean, eta gaundikin gatoz. Pero ikusita inden progresibiakin gaina gaur iruditzen zait, oso estropa polita ingo deula, eta disfrutatzea etorriko gala. Egia esan da estropada gozatzera jungo gera, alik eta hoben egitera, eta hori batez ere disfrutatzera. Azkenean gure itxaropenak ez dira postuarekiko, izik eta sentsazioekiko, azkenean estropada ondo egin nahi dugu, gu gustora gelditzea, eta gure maila honen amatea. Bai, batez ere Donostiarra izan da, etxeko traineruan egonda eta estropada garrantzitsuena etxean izan da, egia esan da oso onberezia guretzat. Lehen txandako protagonistak izan ditugu, klubakoitzetik ordezkari bat, eta orain bigarren txandakoekin, eta badakizu hemen indartsuena San Juan dugula azken 3 urtetako garaile. Nik uste ondo gaudela, atzo hemen entrenatu genuen, pixkat kondizioak diferentzia zian, baina guztua entrenatu genuen, eta gaur bai estropada ona ateatzez egon. Bai, arrisku puntua daka, behaie gaina hori eta mekosekin atetzeia, eta nik uste, bentaja pixka badakate, baina guk aldiz bai, bigarren txandan ateazkeo, referentziak bai bakizkigu orduan. Behaiek eta bai gu, erlojuan kontrako estropa bat izango da, eta abertzemoz. Opozik, gogokin, ostegunen gustora gelditu ginean, estropadakin, baina hobeto iteko gogokin, eta gaur hori, gure helburua orezkotan sartzea, eta gurera jungo geha, kontzentratua, gure badakigu gaur itxasoa ezagola oso moitua, nahiko bare dago, eta Hernani eta bai deusto ez ditugu oso urruti, baina hor saiatuko geha San Juanekin ez galtzen, popa mantentzen hor, eta gurera eta atope dena ematea. Tanda, aurreatzea gaun, aurreko
Desindatzetik ganatu ginen, baina, bueno, a ber, itxasua ganeko garbi dago, a ber, ziteun. Bueno, oso pozik gaude, lortutako emaitzarekin ostegunean, argi dago segundu bategatikan sartu ginela eta segundu hori gure aldea da gure kontra egon zitekeen, eta bueno, gure alde dagoenez oso pozik gaude hemen egoteagatik. Deustorentzat bigarren urtez jarraian da hemen egotea eta postasuna da klubarentzat, eta bueno, gainera dauden baldintzekin nik uste estropada polita egin dezakegula. Animaturik, Bizkaitarrak noski, bigarren urtez etorri eta bigarren urtez zelkatu, justu, baina hemen barruan izateak balio du, eta hori lortu zuten, eta goazen dana zuzen baldin badoa, eta momentu ederki goaz, 4 minutu barru, hasiko baita emakumeen lehen jardunaldia, eta gogora dezagun, azken 3 urteetan San Juan izan dugula garaile, baina aurrez, lehen edizioan Galiziarrak izan ziren garaile, eta erreskadan Galiziako ordezkaritzak 5 garaipen lortu zituen. Gero Zumaiak 2013an eta azken 3 urteetan San Juan, hau dira emakumeen 9 edizioak, eta 10. goragoaz, eta horrelaxe emakumeena. Eta gogoratu bestetik pixaketak emandakoa emakumeen lehiari dagokionez, eta hor ikusten duzue bien bitartean portuan, ontzia mugitzen jadanik eta egokitzen, eta hor traineruak ikusita, esan dezagun emakumeen lehiari dagokionez, baskulan, harinena, San Juan darren ontzia izan dira. Bateleren ontzia, 203,2 kilo. Eta pixu gehien, astuna ez, baina pixu gehien izan duena, hori jotarren txiki trainerua 214,8rekin. Eta kapritxu zuentzat, dato guztiak ere dida batean emango ditugu. Lehen txandan, Ibaikak 204 kilo, Mekosek 207, Donostiarrak 213, hori jok esan bezala 214. Eta bigarren txandan, 203 San Juanen harinena, Hernanik 206, Deusturen traineruak 207 eta Donostia Raul Lagunaken Lugainenek 209. Honek esan nahi du, klubetan ere asko zaintzen dela, noski materialaren bisua, dana, egia da, pixaketa hontan, kilo bat gora edo bera, ez dela garantzitsua. Eta asko gezatea derako pestainarekin, palka txikiarekin, azken orduko aldaketak egin gabe ere pisatzen dituzte. Gero benetan uretan, agian izango du kilo pare bat gutxiago, baina beti... Bakarren batek behar bada kilo pare bat gehiago, ere bai. Palkaren bat edo beste sartu ezkedo, tostaren bat, toleteren bat aldatuta. Hori da. Baina araua ondo beteta eta argi dago gramo danak, ez dakit, baina kilo danak ondo pentsatutakoa. Beste aipatu beharrekoa, Mikel, urarena, 9 terri inguruan izan da itxasbero, okerrezpanago, dagoeneko. 27. Hori da, gora hasia, urak indarra hartzen adiridak, korronteak bizitzen, eta, badakiko azte hartan izango dela, ilargi betea, oraindik ez dira aur biziak, motelak ere ez, indar pixka bat izango du korronteak. Bueno, epaileen agindutara hor dira denak, eta hauek agindu eman, eta kokatzen ari dira jadanik lehen txandako emakumeak. Gogoratu, lehen kaletik Ibaika arituko dela, bigarrenetik Donostiarra, 3. Mekos, 4. hori jo, hemen duzu estropada eremua, 2 luze, guztira, itxas 1.000 eta erdi, emakumeentzat, eta 1.389 metro. Gero mutilen lana bikoitza eta itxaso zabalera sartuta egingo dute falta den beste erdi hori gizon. Argi banderak, horiek dira askotan, adierazlerikoenak haizeak zer egiten. Hemen ditugu. Xuxen asko. 4 traineruak egoki, zailtasun berezirik gabe, kokatu dira, eta mantendu ere bai, bakoitza beretok. Iziak atzetik tiratzen die errezago izaten da, beste aldetik, alegia parrankatik aizea sartzen denean baino. Hortxe, zintzo. Espaldekoak abantian, alere. Epailen agindutara, bandera txuria lehorretik, Erne. Bandera gorria, bai! Agarbia. Eta hasi da Jaun Andreok, Donostiako 10. bandera emakumentzat. Gogoratu gaur lehen jardunaldia,
eta arrautzaleok ondo dakizue, baina gogoratu, azken urteetan San Juanek garaipena lortu dela, baina beti diferentzi txikiarekin. Azken bandera adibidez, segundut erdiko errentatxoarekin, beraz, broma gutxi. Bueno, guazen aurkezpenekin. Hemen Ibaika, Gorka Barbado prestatzaile, eta Naroa Galdos patroilanetan, eta sendoa kuadrilla, esperientzi handiko emakumea ditugu jadanik hemen. Eta hemen lehiatzea zer den dakitena, iaz bandera irabazteko zorian egon ziren, aurten San Juanen nagusitasuna auzitan jarri duen kuadrilla bakarra, eta beste, batelere Euskadiko txapelketan aurre hartu ziena. Eta begira Ibaika. Ibaikak azkar, errentatxoa, hori bat, Mekosi 2, Donostiarari 3, hasi eta berehala. Espero ziteke. Hemen Donostiarrak Donostiako ordezkari bi ditugu, baina lehen txanda honetan bat, eta gainera zailkatze zaiotik pasagabe. Eta hau da Borja Menaren taldea, eta Erika González patroilanetan. Eta hau entzat, hemen parte hartzea, erronka bat, kuadrilla, pixka bat apalagoa, Gipuzkoako ligan aritu da, baina adibidez Euskotroen ligan ez, eta hor bada diferentzia nabarmen bat, Ibon. Bai, zalantzarik gabe, urte osoan hause prestatzen egon direnak, ostegunean, estropadari jokatu gabe, eta zalantzarik gabe, gorriz, hau epai egun hau markatu bat dutena. Hemen Mekos, Ogrobeko arraun elkartea da, Ribeirako beste arraunlari batzuk ere bai, hor lanean, baina hor da Mekos, eta garai batean, gizonezkoen maila lan handia egindako taldea, orain ere hor dira, 3. izan dira, gizonak Galiziako ligan, eta gaur, bagenuen gogoa ikusteko ontzionen maila hasieratik eta azkarregi galdu dituzte ia 2 traineru Ibon. Hala ematen du. Horioren atzetik nabarmen. Aintzat hartuta behar bada, zelkapen estropadan zeinen maila txukuna eman zuten. Hemen esperientzia eta eskarmentuak ere zeresan handia izaten du, eta niri ere badia barruan, oraindik urle honetan 5-6 segundo galtzea, gehitxo bezala iristen dio. Zabaletaren kuadrilla, Nadeta Agirre patroilanetan, eta txukun, Ibaika aurretik da, 11 bat, orain 4 segundu hori, Mekos 6, eta Donostiarra ondo eusten ari da, Mekosen parean. Nik behintzat ez nuen espero Mekosen irteera hau, eta ez da ere Donostiarrak haien parean ibiltzea 3 minutuko lanaren ostean. Donostiarrentzat iruditzen zait Mekosen erreferentzia oso ona dela, eta beste alde horren inguruan esango nuke uste dut, denboraldiko unerik gozoenean iritsi dira Santi Zabletaren neskak, oraindik Ibaik eta San Juan urruti daude, baina une honean daude. Hemen da Ibaika, lehen txanda irabazteko favoritoa, eta goazen errenteriako neskekin. Goazen txapelduna, bai! Ai, balideire! Muevago, ahí arrastra! Ai, vámonos, ez airene! Dagoeneko itxasoan, Goazen! Sea nivel equipo, sin alocarnos! Erritmoa markatuz, Olatz Ortega eta Amaia gezala ikusi ditugu, eta 4 segundu eder, eta Mekosek asko galdu du hasiera honetan. 8 segundo oso garrantzitsua dira. Begira erreferentziak, Ibaikarentzat askotan, erlojupeko esan behar nuen, baina erreferentzi garbia horrena da. Bi favoritoak txanda ezberdinetan ditugu, alde batetik Ibaika lehen txanda honetan, gero San Juan, azken 3 urtetako garailea bigarrengoan joango da, eta hemen da Ibaika. Eta Orio eusten alduen guztia, nahiko egoki, eta hor kanpokaldean lehen azpimarratu dugun bezala, haizearen eragina nahiko aipagarria, Ibon, 13-14 kilometro. Oso azkar joango dira, izonekin eta ondoko itxasoarekin oso azkar. Eta Ibaikakoak 39 palada eskasean, Dagoeneko oraintxe, abisu eman die patroiak, zera prestatzeko, ziagoa prestatzeko, hor zer dara, kamaratxo bat, GoPro kamara dara. Eta diferentzia gora doa, 5 segundu hori, eta Mekosi 10, 5 minutuko lana egin dute ja. Argi ziago bat, aizeak tirako die desente. Hor da Ibaika, lehen kaletik, oraintxe, 5-0 bat, handa Orio kestuagotik, 3 terdi gehiago, 5-0 lau,
Meko zentzat 5 eta 10. Eta hor da, Donostiarra 5 eta 14. Eunenekoak baztertuz. Ibaikak lehenbiziko luzean gauza bat irabazi du. Orain Estribor joteko eskubidea. Eta hori alakoetan oso garrantzitsua izaten da. Espero zitekeen, bestalde. Gero zer erabakitzen duten orain. Aldez aurretik, Barbado entenatzaileak eta Naroa Galdoz patroiak hori ondo aztertua izango zuten, baina orain barruko sentsazioekin eta erabaki egin behar da Ibon. 6 segundora doa diferentzia. Aizearen kontra, Itxasoaren alde eta aizearen kontra. Honek benetan gogorra egingo du itzulerako luzea. Hor, Nadeta Agirre, trampaldoan igota. Anxanti Zabaleta, atzean. Mekos erori eginda. Hasieratik irten dira uste baino apalago eta 12 segunduko galera dute. Momentu ostegunean baino itxura kaskarragoa ematen. Eta kontua da Poparian iadanik metro gutxitan ontzi bat galdu dutela. Hemen Ibaika. Berak esan digu. Garbi, zer pentsatzen duen. Bai. Alakoetan oso arriskutsua izaten da, erritmoa bizi gotzea. Orio txukun, Poparian ere usten. Oso txukun ere. Besteak atzean geratu dira, baina Orio hor da 5 segundura. Oso txukun ere, eta ea honek nola ere egiten dion Ibaikari. Hemen da, Orio, gurera goaz, bagoaz gurera dio, Ibaikakoen patroiak Naroa Galdozek. Bost segundotan hor egon kortuta dago tartea. Maniobra egin eta hortxe lortu du, baina orain esan daiteke Orio laugarren kale horretatik ondo erantzuten ari dela. Abiadur berean doaz eta Orio 36 pala pasatxoan eta ia 2 pala gehiagotan Madalen ontzia. Orain luzea egiten da ordua. Uartetik horrek keragarri luzea egiten da. Bai, eta erreferentzia hauek behar bada keskagarriak izan daitezke Ibaikako entzat. Irabazi egin behar dugu, gero San Juan dator, Orioren aurretik ibili gara demoraldian zehar, eta hemen ditugu 5 segundura. Nik bai ez uste dut, Mikel. Segurazki, azkeneko estropadetan, Ibaikak, estropada puntu honetan 8. minutuan hori, tarte gehiago, ibilia izango du, eta ea Ibaikak nola kudeatzen du. Donostiarrek luze ona egin dute, orain pixkat atzeratu da. Torrekua trainerua, baina maila polita eman dute, lehen luzean. Eta Mekos esan daiteke hautagaitzatik kanpo geratu dela jadanik, izugarrizko itxasoa eta izugarrizko baldintza aldaketak beharko lituzke. Galiziako ordezkaritzak aurten hemen Donostian bandera irabazteko diferentzia handia galdu baitu, 8 minutuko lana eta begira non dagoen Mekos. Hasieratik gainera. Hemen Errenteriarra. Mira, Badia barruan. 2 segundu. 55 segunduan. Segundu terdi 2 segundu. Ibaikak hori. Lehen luzean lortutako errenta, 3 eta 55 zehazki, bikoiztu egin dute. Orain aize gutxiago nabarmen harrapatuko dute. Hemen hiriak berak Badiari egiten dion babesa dela eta. Hemen hori jotarra. Bai, orain. Erritmoa hasi dire igotzen hauek ere, 38 palatak. 340 metro falta ditu Ibaikak. Badian 2 segundu terdi, 3 segundu, Hori jotarrako saiatuko dira, hori karte hori behintzat mantentzen, eta hori zabaltzen Ibaika, hor datu. Eta aukera bazun Ibaikak, movimenturen bat egiteko edo, baina horti dator, bere kaletik edo... Hor kontua da, olatuak Badia barruan badaki nola zabaltzen diren, eta segurazki hori eskatzen dio. 5. kalera eta Ibaikari 0 kalera. 9 segundora joan da diferentzia, 3 traineru. Hor da Ibaika. Pronostikoa beteko dute.
Errenta oso ona den edo ez, hori jardunaldiaren amaieran jakingo dugu. Baina badian lan bikaina, San Juanekin, bigarren txandan arituko den favoritoarekin konparatzen dugune. Diferentziaren erdia badian atera diote hori. Azkeneko 2 minutu terdia. 9 segunduko tartea, 3 traineru, hortxe dabi. Hor da Ibaika! Bai Ibaika, 10 eta 36. Behineko denbora. Hor da Orio! Bai Orio, 10 segundu gehiago. 10 eta 46. Orio tarrentza. Laugarren kalera Mekos. Mekos, bai, 21 gehiago. 10 eta 47. Ustekabekoa. Bai, batez ere zema diferentzia galdu duen. Eta hor Donostiarra, minutu erdira, 11:06. Behin-behineko denbora Donostiarrentzat. Eta bizkor, iragarkietara goaz, eta berehala bigarren txanda izango dugu ikusgai, begira izea 9,2 batazbestekoa lehen txanda honetan. Esan bezala, erreferentzia Ibaikarena da, 10 eta 36, Merkatal aholkuak eta berehala bigarren txanda, lehen kaletik Hernani, bigarrenetik Donostia Arraun Lagunak, 3. San Juan, 4. Deustu. Egunon berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Hau da lehen txandak eman diguna Donostiako 10. bandera jokoan emakumeentzat, lehen jardunaldian Ibaika lehen txandako azkarrena, 10 eta 36, Orio 10era, Mekos 21era, Donostiarra 10era, berehala bigarren txandan lehen kaletik Hernani, bigarrenetik Donostia Arraun Lagunak, 3. San Juan, 4. Deustu, pres baldin bazaude zara, bitz garailekin. Ametxe, Eli Peskadorrekin ari gara, igo berri, Naroare, baina irratiko lankidekin ari da. Konta jazu nola bizi izan dozuen gaurko estropada hau, kanpo aldean, hemen? Bagia esan kanpoaka juten gozatu dugu, botea oso ondo junda. Eta azkenen entrenatzaiek edo eskatu ziguten ara iristea alik eta azkarren. Eta nik uste helburua nahiko ondo lortu dugula. Orain ja, bigarren txandan irabazten bagaituzte, zoriontzea, porque kriston estropada egin dutelako izango da, eta listo. 10 eta 16, nahikoa dela uste duzu edo ikusi beharko gu, ez da gaurko jardunaldiak zer ematen duen? Ikusi beharko da, bakigu aurten ontziak oso azkar doazela, eta ikusiko dugu zer gertatzen den orain. Eskerrik asko eta zorionak. Mila esker. Ederki Ibaikak lan ona egin du, eta orain Erne, ikusi egin behar, posik behintzat errenteriarrak egindakoarekin. Referentzia ez da txarra, Erne bandera txuria epaimaitik, bandera gorria, bai! Balekoa, hau ere. Jauna, hau ere bai, zorionez. Eta hemen dira Begira San Juan, hasieratik. Lehen kaletik Hernaniari da, Donostia Arraun Lagunak bigarrenetik, San Juan darrak favoritoak 3. eta Deustu 4. Eta argi dago, erlojupeko lanerako pronto San Juan burrukarako gogo handiarekin. Goazen aurkezpenekin, lehen kaletik Hernani, Xavier Zabala, prestatzaile, Garmendia patroilanetan, eta hauentzat helburua guztiz beteta hemen dira, eta orain lana lehiatu egin behar da Ibon. Hori da, 6. izan ziren, osteguneko sailkapen estropadan, 2. urtez hemen, lehiatzen eta irteran begira, goitik hartuako irudionetan, zeinen txuku eta zeinen bizi. San Juanek buru hartu du, segundu pare bat, beste 3 aurkariei, eta konparaketan Ibaikarekin pare-parean biak. Eta normalean San Juanek Ibaikari hasieran kentzen dio, Normalean, lehenbiziko luzean kentzen dio, diferentzia. Hemen Donostiako beste Arraun Elkartea Arraun Lagunak, eta Arraun Lagunaki dagokionez, Astudillo Andrea dugu, patroilanetan, Ekain Iriarte, prestatzaile, eta hemen dira.
hauen artean, da izan duten tirabiratxoarekin aldez aurretik, edo tirabiratxoa, edo tirabira, esango dugu, zehatzagoak izateko, hauentzat beste estropada bat ere badago, Donostiako bi ordezkarien artean, kirol legez noski, baina beste erronka bat ere. Ostegunean maila oso txukuna eman zuten, bosgarren izan ziren, laugarren gandik 5 segundura, favoritoen gandik 15 segundura, beraz talde honek nabarmen gora egin du, Arraun Lagunaken, eta gaur etxean dago, eta urteko itzordurik handienean. Eta Ibaikarekin konparaketan orain, San Juan Darrek segundutxo bat gehiago, hemen dira batelerak, Arrazola prestatzaile, eta Nerea Perez patroilanetan, esperientzia handiko kuadrilla, maila handikoa, dudari gabe. Eta azken 3 urtetako garailea hemen, eta gogoratu Euskotren Liga ere irabazi dutela, 4. urtez jarraia. Eta Ibaikaren kronoa, San Juanena baino segundutxo bat bizkorrago, hemen da Deustu momentuz txandan bigarrena dugu, San Juanek Deusturi 5, Arraun Lagunaki 6, Hernaniri 7, Beperet prestatzaile, Aiala Uribe Larrea patroilanetan, eta ea ba nola moldatzen diren Bizkaitarra. Ostegunean 86, eunenegatik lortu zuten sailkapena. Begira datoa, San Juanek Deusturi 6, baina konparaketan Ibaika, San Juan baino segundutxo bat bizkorrago, esango dugu, lehen luzean brankaz. Ibaikaren erreferentzia, hori ateratako diferentzia, ez zaitxarra eruditzen, 10 eta 58 izan dira, pasaden ostegunean Ibaikak hori 10 eta 60 atera zizkion. Eta badian lan oso txukuna egin du Ibaikak, Bi segunduko diferentzia, hor ditugu batelera. Bueno, 3 minutu pasatea referentzia honik ez, beraientzat, ea nola kudeatzen dutena. Txanda, bai, baina hori beste lehia baterako ondoago, baina konparaketa banderari begira, aurreko txandako irabazlearekin egin behar dute Arrosek, eta horretan seguru erreferentziak eta hor markaketa zorrotza dagoela. Zalantzaria. Txanda honetan beste burruka badago, bigarren posturako, atzeko 3 artean. Eta Ibaika, esan dugu lehen, peskadorek, oso posik geratu direla, ondo jardun direla. Batez ere brankaz egindako lanarekin. Eta 3 segunduko tartea du orain. Guazen Arrosekin. Guazen, Miki! Guat! Gabi! Goa! Ai, al costado equipo! Uruaki! 36 palada. Minutuko joz. Kalen arteko diferentzia ere behar bada, Ibaika lehen kaletik joan da, momenturen batean haizearen eragina ezberdinak, gero ikusiko du San Juanek bueltatzerakoan, 3. kale horretatik, agian, zerbait gehiago aprobetxatzeko aukera duen. Mikel Sarreragan izan dugu, Irakurketa egiteagatik, nun baitetik, ez? Izan lehike, ego haize ratxeatu izaten da, eta hor aldaketa orain hor 14 ikusten dugu, hor pitxin bat nahikoa izaten da, txampona alde batera edo bestera gazten. Argi ziaboga. 5-0 bat Ibaikak. Perezek eman du, abisua. Hor dira. 5-0-3, San Juanentzat. Ona ziaboga, betzekiari gabekoa. 2 diferentzia Ibaikaren alde. Arraun Lagunak 10, Deustu 12 eta Hernani 14. Eta hemen 3. Orio kokatuko litzateke, eta 4. Mekos Arraun Lagunak baino 4 segundu bizkorrago. Erne orain, Ziaboga ostean, diferentzia jetxi da, eta San Juan segundu batera legoke, Ibaikarekin datuak gurutzatuta. Hori askotan haizearen izaten da, Haizearen joera. Eta honek egoak emango dizkie bateleri, 3 segundu batzetik joan eta jakin, 2 segundu errekuperatu dizkiotela indemora gutxian. Eta gero bestetik talde honetan eskarmentua dago. Ikaragarria. Halako egoerari buelta emateko inor gai baldin bada, batelera dira, zalantzarik. Hor da konparaketa Ibaika eta San Juanen artean, baina oso estropada mamitsua dugu hemen. Hori jok
datuak ikusita, hirugarren postu hori sendo, naiz eta gero bukaeran, diferentzia sartu dion Ibaikak, eta datorren igandean Ohorezko txandan sartzeko, hortxe legoke burruka momentu honetan, Donostia Arraun Lagunak eta Galiziako Mekosen artean. Berriz ere oso zenbaki estua ditugu San Juan eta Ibaikaren artean. Ibon, aurreko urteetan bezalaxe. Kontua da, Mikel, San Juanek buelta hartu eta segituan, 15 segunduan, 2 segundo errekuperatu dizkio Ibaikari, eta minutu terdian, hortxe doaz, segundo berean, eta aipatu nahi nuke, orain Ibaikak 8. minututik aurrera egin duen lan ederra. Hori horekin beti ere referentzia hartuta. Guazen Arrosekin. Hogeita hamasei paladan orain du. Estropada puntu honetan, hori jo 5 segundura zegoen, gogoratu. Eta Arraun Lagunak Mekosen denborak hobetzen ari da. Segundu pare bat bizkorrago. Ez dirudi, bandera gaur... Deustu eta Hernani izango litzateke, dena konparatuta apalago. Donostiarra baino 2 segundu gehiago. Barkatu Ibon, esan. Ez nion ez dirudila, bandera gaur erabakiko deni, Mikel. Ez. Eta Arraunzalea neutroak, Ibaikakoak eta San Juanikoak ez denak, hori eskartuko Donosti. Begira, segundo batean, buelta eman eta segituan 2 errekuperatu dizkio, baino, jundaneko 2 minutuan hortxe doaz, eta 3 estribo horretan. Begira, norabideak. Bueno, honek ere, aizia izango da, ondoko itxasoak beste aldera eskatzen du, eta estriborrera jo dutenerako, esan nahi du aiziak ekialdeko ikutua baduela, eta nagusitzen ari dela. 2 segundura joan da diferentzia hori, eta Bahia barruan, ea orain. Indarra behar da, ea. Arraun Lagunak ere begira ze maniobra. Arraun Lagunak, bai. Era bat estriborrera goz. Hor, patroia aztu dilo ere atzera begiraz. Begira, segurasko epaileak agindu eman dio. Bai, zenen garbi ikusi. Epaileak agindu eman dio dudarik gabe, atzerut begiratu, eta azkar, tartea ez da inaundia. Autostorentzadona, hor, Arraun Lagunaken uberan doa. 3 segundu, bai. Momentu batez, Ibaikaren alde. Orain... Minutu terdi falta oraindik, Oso maila honek Mekos baino 3 segundu bizkorrago. Eta begira. Ibaikaren aldeko datua dugu honean. 3 segundu. 2-3, hor dago tarte. Hemen dena beharko da, Horain minutu bat, lehertzera minutu, ergometroan bezala. Dena beharko da banderarako, Edozein uskeri. Azken urte hauetan, Edozein uskeri. Errenta hona da, azken urtetako ikusita. San Juan, bere txandan. Aurretik, indartxu, errenta honarekin, baina aurrez, Ibaikak markatutako denborarekin, lanak. Ibaika, hobeto, ibili delako. Azken txamparen faltan dira San Juan darrak. Estutu eta segunduren bat jatea da erronka. Orain 2 markatzen dizkigu GPS-ak hor da bizatzen. Gora eta gora orain. Orio 3. izango da, bere lana ona izan delako. Eta Arraun Ohorezko txandalako txartelaren bila. Hemen da San Juan. 10:26:02 Ibaikaren denbora hor duzue. Hortik gora izango da San Juan. Bai, 10:18. Behin-behineko denbora, ez da 3 iristen, 2:64 Behin-behinekoa da, San Juanek 10:18:76. Bai, Arraun, 17 gehiago, eta hobetu du Mekosena. 10:56 Arraunek Orioren atzetik 4. Mekos 5. Deustuk, 23 segunduko atzerapena, 11:02.
eta hortxe Hernani, 35-era, eta azkenik 8. postura Hernani. Eta hor da, San Juan darren nekea, tristura puntua ere bai, jakina, baina erabakita ez dago ezer, datorren igandean erabakiko da 10. edizioaren garailea, beti bezala jakina, baina esan nahi dut diferentzia benetan ez dela oso handia. 2,76, orain pantailan jarri diguten diferentzia, 10,36 Ibaikak, San Juanek 10,38, Haizea 9,2, lehen txandan bezala, eta bagoaz klubetako ordezkarien hitzak lehorrean jasotzera bizkor. Hemen da Aitor San Jose, Ibaikako ordezkaria. Zorionak, Aitor. Eskerrik asko. Estropada ona egin duzue eta errenta ere polita da, erabaki horra ez jakina, baina errenta polita zuen alde. Bai, estropada oso politin duen ikuste, hasiera baten aurreneko kalea toko dutzaigu, inorrek ez duena nahi, eta nik uste baina baritu ala honeak etortzeko boiatik irlaino hor diferentzik pixka gatu india, baina bueno, gero nik uste azkeneko zatiek kriston induela eta horratea du diferentzia gehiena. Bueno, datorren iganderako, elkarrekin izango zarete, horrezko txandan, ligan ere, horrela ibili zarete, estropada oso ederrak eskaini dizkiguzue, hor duzue, egun historikoa izan daiteke hori zuen Arraun Elkartearentzat eta herriarentzat, errenteriarentzat. Bai, noski, hor urtero bezala saiatuko gaiten, aurreko urten esaten zen bigarren iganden irabaziko zonak bandera emango zula, ezan ala izan, eta bueno, aber aurten zegatzean. Bueno, horrezko txanda irabazitzen duten, naiz eta bandera San Juan darrentzat izan, orain elkarrekin zoazte, ondo prestatu behar da estropada hori, benetan lan ikaragarria, baina oso gustagarria egingo duzu aste honetan. Bai, hori argi dago ez, irabazte atera bardeu noski, eta gaur bezalako estropa egiten badeu nik uste aldeula. Eskerrik asko eta zorionak zuentzat, Arraun Elkarte osoarentzat eta herriarentzat. Eskerrik asko zuei. Aitor San Joseren azalpenak, eta Aranas jaunare hementxe da, une batetik bestera, berehala uretan ere izango ditugu protagonistak. Xabir Aranas, egunon? Kaixo, egunon. Bueno, nolako hausnarketa, gaurko estropadaren ostean txanda ezberdinetan zineten, eta hor bakoitzak bere egin behar ez, alduen moduan. Bai, eta, bueno, baikake bazune hori jo beste arerio zuzena atzala ez. Beraz, etzan egokiena, guk bakarrik ate behar genuen, bino, bueno, hori ala gertatu da, sosketa hola dalako. Ibaikako oso denbora ona egin du, 10-26 egindako denbora kontutan eukitzekoa da, eta ala izan du da, 2 segundu eta 66 cm dauzkagu kontran, beti nahi izaten da alde izatea, bino, bueno, goaingoan beraiek hobeto indute, zorioa induin behartzaile, hau ez da hemen bukatu, igandean beste aukera badaukagu, eta hori gainditu beharra daukagu. Eta gainera, markaketa zorrotza, elkarrekin izango zarete horrezko txandan, orain bakoitzak berea egin behar izan du, igandeko ezberdina izango da. Bai, hombre, nik uste denborak murritzak direla, eta igandean txanda erabazten duena, nire ustetan harreken emango dela ikurreina. Hombre, dio leno esan deten bezala, beti aldei baldin badaukazu asko sobeto, ez? Ia jodezagun, ia traineru bat aurretik alta ditezkela. Bino esate izutena, burrukatu egin behar da igandean, badakigu latza izango dela, Ibaikak indartxu daudolako, bino norta etorri behar dugu. Buru belarri, laugarren aldiz erabasteri badaukagun, así que konfiantza osoa daukagu gure nesketan. Osondo, indarrak hartu, animo, eskerrik asko. Eskerrik asko. Aranas jaunaren azalpenak, Sara Gandara protagonistekin da, baita ere, Kaian Xabir Andueza, Oker Espanago hori jotarrekin, ea zer dioten hori jotarrek? Hementxe da bai, Nadet Agirre Orioko patroia gurekin eta gustora, ez da, Nadet? Bai, oso gustora. Denbora ona egin duzue, beno, 3. postuan, baina 10 segundutan, eta San Juan 8. Bai, ontxe enteratu nahi San Juanena. Bai, guztua, azkenen gure helburua zen, Ibaikageneka referentzi bezala tandan, eta gure helburua zen behaiekin hor jutia, eta mantendu du bakarrikan bukaeran, hori, azkenen kendu iguela 10. Arraunean gustora, sentsazionekin? Bai, hoxe, jungea disfrutatzea, gudak egun bezala egitea, eta azkenen, hori, ondo batea zaigun. Zorionak. Eskerrik asko. Eta itxasoan, Sara Gandara itzaskatu, aurrera Sara. Maialen arrazola daukat hemen aldamenean, bueno, zorionak esan beharko ez da? Bai, zorionak. Eta Ibaikari zorionak txanda irabazteagatik. Xabierrek ordezkaren armaian esan berri du, 2 segundo alde izango balira hobeto. Bai, beti da beto segunduak alde baldin baituzu ez, baina 2 segundu nik uste rekuperablea diala eta kapazagea honi buelta emateko.
Maialen, kontaiazu nola egonda itsasoa, ze baldintzatan aurkitu dituzue gaurko ura hauek? Bastante bare zegoen, eta olatuak hartzeko eta etzeon, igual ze laguntza zizun, baina ostegunekin alderatuta ez da, oso diferenteak. Esan berri didazu, ez da, nahiago itsaso pixka mugitua? Bai, nik uste egu ondo moldatze gehala itsasoa mugituakin, eta gaina guri arraun egiteko gehiago gustatzen zaigu itsasoa mugituakin, eta urrengo iganderako, zeo zen mugitzen den. Ia eta ikusiko dugu zer gertatuko den bigarren jardunaldi honetan, zuk esan berri didazu, bi segundo ez da, ez da asko. Ez da asko, nik uste egu kapazak gala rekuperatzeko, alde bagenitu nobeto, baina, aste honetan berdin entrenatuko dugu, alde edo ez alde baldin bagenitun bezala. Zorionak osatu, eskerrik asko, Maialen. Bale, eskerrik asko. Zabalik gelditzen da dena, nola ez, datorren asterako, gogora dezagun sailkapena, emakumeen 10. bandera jokoan, lehen jardunaldian izandako denborak hauxe dira, epaimaiak baieztatutako denbora ofizialak. 10:36:02 Ibaikak, San Juanek 10:18 eta 68, 2 eta 66koa da diferentzia, apuntatatu hau, 2 eta 66, bigarren iganderako Errenteriako kuadrilaren alde. Hori jok, hirugarren denbora 10:46, eta laugarren arraun lagunak 10:56, eta lau hauek izango ditugu datorren igandean Oresko txandan. Eta bosgarren Mekos izan da, behar bada ustekaberik handiena, baino apalago, iruditzen zaigu aritu direla ogrobekoak, Deustu 6garren, 26 segundora, 7garren Donostiarra 30-era, 8garren Hernani, 38ra, Ibon Gaztañazpi, estropada ederra izango dugu datorren igandean banderaren bila hemen, emakumeen artean. Zalantzari gabe egiaz alakoxea izan zen, hau bizi-bizirik geratzen da, zer esana nahikoa izango da aste osoan zehar, baina niri egia esan bat enbidiarik ez dit ematen, San Juan darrek eta Ibeikakoek pasa behar duten asteak, presio hau eta tensio hau eramateko, denen babesa eta taldea beharko dutelako. Emakumeen lanak hemen ditugu, hor dira Donostiarrak lehorreratzen, eta Donostiarren artean, estropa dona, Donostiarren. Ordezkaritzak maila eman du. Traineru eta maila eman dute, eta azken irakurketa bat datuei, lehenengo luzean denborarik onena Ibaikarena, eta bigarrengoan ere bai. 5:15 Ibaikak eta San Juanek 5:15-68. Horre nahikoa esaten du, hor ez dago aizearen gora berik. Aizea aldatu daiteke, baina horrek esan nahi du estropada oso serio egin dute. Eta hori 10 segundora, 10 segundora, haizu. Urteko estropadari, urteko momenturik onenean ari da hori etortzen kontxara. Torri da urten kontxara eta gaur ere. Estropazterako esan dugu eta gaur hori baieztatu egin dute Xanti Zabaletaren neskek. Ederki, bere alagara gizonezkoen lehiarekin. Egunon berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Gizonezkoen lehiaren txanda da hau, 122. bandera urtengoa, lehen jardunaldia orain jokatuko da, emakumeen saioa ederra izan da, eta gizonezkoerak ere, ez du ez itxura kaskarragorik, ez da gutxiagorik ere. Hemen da estropada eremua, eta gaur goizeko 8:00 lehen keska hori zen. Ze itxura du itxasoak, begira, hemen txeduzue, eta gero, ordezkaria denak baskulara joan dira, traineruak pixatzera, eta pixaketa horretan
Azkena, pixatu dena, Bermeotarren ontzia izan da Arinena, 203 kilokoa. Eta Tiranena, 213 eta 400 gramo, Astunena. Hemen ere, emakumeen pixaketarekin gertatu bezala, tarte txikia Hondarribia ikusten duzu, 203,4 eman du. 203,4. Eta orotara, lehen txandan arituko direnen artean, Arinena Zierbena, 203,2, San Juanek 205,6, Oriok 207 eta Kaikuk 208. Eta bigarren txandakoen artean, Bermeok 203, Hondarribiak 203 eta 400 gramo, 211 eta 600 gramo Donostiarrak eta Tiranek 213,4. Hori da pixaketak gaur ekarri diguna, eta gogora dezagun baita ere, berandu heldu zareten ontzat, kale sosketak emandakoa Jaun Andreok, gizonezkoen lehiari begira. Eta lehen txandan, lehen kalea Oriorentzat izan da, bigarrena Zierbenarentzat, hirugarrena San Juanentzat, eta laugarrena Kaikurentzat. Eta gero, bigarren txandan, lehen kaletik Bermeo arituko da, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Hondarribia, eta laugarrenetik Tiran. Estropada eremuaren itxura, Ibon, haizeak orain indarra galdu du, ez? Utzialdia orain, nabarmena, gu gauden puntu honetan begira, nola dauden banderak, hor ure ikusten da ispilio bezala, eta kanpoko aldean ikusten da haizeak zera pixkat, indar pixka bat baduela. Haize aldakorra, hori iragarpenak ere, aurrik ikusten zuen, eta zer egiten duen haizeak? Hor da, bolatxoen momentua, iruditan, eta zer esango dugu kalei buruz Ibon, bi hitzetan, lehen kaletik izango da hori jo lehen txandan, baita ere gero Bermeo, Hondarribia hirugarrengotik, hiru favoritoi dagokienez. Kaleen inguruan guztiek erdikoak nahi zituztela, eta gero joera izaten da pixka bat arranpaldekoak edo uarte aldekoak. Haizeak ekialdeko ikutua duelako, arranpaldekoak eta nahiago izaten dituzte, baina ondoko itsasoa bezalde izartzen da, nire iruditzen zait, gaur baino neutrago edo berdinagoak gutxitan egoten dela Donostiako estropadaren. Oso gutxitan. Ado zurekin, Ibon. Guazen protagonistekin. Danak orain beroketa lanak egiten, baina aldez aurretik kaian hitz egin dugu protagonistekin, eta lehenengoz, lehen txandan arituko direna dira, hor Orio, hor da baita ere Kaiku, Zierbena eta San Juan. Urduri baino gehiago lanpetuta, bai. Gunei baino denbora gehiago galtze dugu hor pixaketa tradizional hori iten eta betire bakizu. Denbora pasatzea eta estropanen tentzioan gauzak dira, hola egotia. Talde guztintzako, jak hemen gauden, bakoitzak bere berzioik onena erakutsi nahi duen eguna. Gero horrekin zer lortze duen, gure aspirazioa da, gure berzioik onena ematen bali madegu behintzat, muturren egotia. Muturren egoteko dauden talde kontutan hartuta argido gaur egun arraro izango ala, tanda ezberdinetan gaudelako. Baina guriei dagokionez, aitzakilik ez tekau gure lana topeiteko. Tranquilidadeakin, lehenko mindura pixka pasaken baina baki, una gatostin da, estropa politeita deun, eta politeita bali madu, aurreko tintikan bertan aberrotekan hori da gure, badakigu beste hirurak, gu baina azkarro bilidea urte guztin da gaur ez dute utxikin goiek. Eta gu saiatuko gara baldeun ondo nahin da, tanta horren sartzen bali mada. Betaka txikilak emozgaren erea nitzak azerretuko, txikila bali mada, igandeako. Baina saiatuko gara urte guztian bezala aldeun puesterik honen aitea, eta zemat eta bertago. Con ganas de remar. Sí, tampoco he tenido sensación de estar haciendo para marcar esa diferencia con la gente, pero la verdad que sin hacer nada vinimos rápido, o sea que hoy intentaremos para afuera hacer el trabajo que solemos hacer y para adentro a ver si repetimos otro largo así. Pues nosotros saldremos a por la tanda y a estar lo más arriba posible. La verdad que es una tanda dentro de lo que hay, pues bastante buena para tener opción, por si levanto algo poder hacer un poquito más de daño a los de la segunda, pero bueno, hay que remar y a ver cómo va todo. Giro taldean barruan oso ona, uste behin kanpokerako pasa ondoren, nervioa joan dira eta atzo entrenamendu hona egin dugu, azken 2 minutan. Lasai etxu geha eta ematen du, sensazio honekin heldu geha, gustore eta lan egiteko prez ez. Eta gaur itxaso erra dago, eta ematen du, lehia gorrengo dela eta estropada oso gorrezen gaurkoa. Ilusioa eta disfrutatzea pixka bat, ez? Beti gogokin du dira ez dago, eta helburua alden gorena gatzea da, ez?
Orain lasaiago, esan du Juan Mari Etxabek, nola espa, hori alako esperientzia duen gizon batek esatea, baina ala baita, egia baita hori, San Juan 7. San Pedro 8. eta kanpoan uskeri baten eraginez, eta gogora ekarri beharko dugu, duela 100 urte, San Pedro Tarrek Aita Manuel patroitzela bandera irabazi, eta datorren asteburuan badira bai ekitaldiak, martxan da jadanik, eta oso posgarria da hori horrelako historia errekuperatzea, bai Untzi Museoaren bultzadarekin, instituzioen bultzadarekin, akuariunaren bultzadarekin, eta hor izango da baita ere Ibon Gaztainazpi mai ingurutxo batean, eta hori dena behar da, eta arrauna maite duenak badu aukera, handik pasa eta historiari errepaso eder bat emateko Ibon. Besteak beste, hemen gaur gaudelako da atzetik, onda 22 urteko tradizio luzea dagoelako, eta niri garai batean gertatutakoak eta berriro maigainean jartzea oso ondo iruditzen. Bueno, lehen txandako protagonistak horiek, bagoaz orain bigarren txandakoekin, hor Bermeo, Hondarribia, Tiran eta Donostiarra izango dira lanean. Nik horrela ez dute nire buruan ikusten. Ikusten dute gaurko estropadan gure lanik onena atera behar deula, eta hori gertatzen balin bada, segurazki aukerak horrengo diala. Horrekin nago tente ez, bestela aukera defendatzea ezin datea olako estropa batian, ziur nago ez gu eta ez inor. Bai, ondo iristegia eta gure aukerak aprobetxatzeko goguakin. Badekigu aurkari handik ditugu aldamenen eta beti zaila da Kontxako bandera irabaztia, baina gogo horrekin gatoz eta lanak ondo iten aztekan igande ontatikan. Bai, ez, nahiko aurkari izango dugu aldamenen, geho ikusi merrez, txandatek txanda zealdaketak ititun, baina momentuz behintza, aurkari faltik ez dugu izango eta gu jumardeuk honen estropadik honen eitea. Albaldin bada urrengo igandea bizik iristia eta aurretik baldin bada hoia. Mucha ilusión y muchas ganas y a pelear, no nos queda otra. Somos conscientes que son equipos muy superiores, tanto Urdaibai como Hondarribia, y agarrarnos a ellos hasta donde podamos y por lo menos hacer nuestra regata bien, intentar dar lo mejor de nosotros y nada más, estar tranquilos, no tenemos presión ninguna y hacer las cosas bien, por lo menos que nos salga como el jueves, que hicimos prácticamente todo bien, y estar ahí. Bueno, nik uste egun polita oso, ezta? Nik uste Arramondun da neunik politena dela, gaurkoa, ezta? Danak ilusioz gainezka, eta guk gure aldetik ez jakintasun puntu batea badakau, baina lehiatzeko gogoa eta ondila, ezta? Danak bakigu, demoraldia noiz jokatzen deun, hemendik 15 egun barru, ez du nahi horrek ezki gauden iguain, eta gogotsu erten eta lehiatzeko. Motivazioz gainezka, Makazaga eta bere mutilak, baina oina lurrean entenatzaileak, zein da gure lehen erronka, bai, hemen ondo aritzea bai, baina bi aste barruko playoff horretan, ahaldala, goiko ligara, Euskola Beligara igotzeko txartela lortzea da. Horixe baita, urte osoko Donostiarraren helburua lan bikaina egin dute, denboraldi osoan zehar, eta gaurkoa bai, noski ilusioz eta gainezka, ez jakintasuna, hitza aipatu du Igor Makazagen ikuste dut hori aipatzen duela, bere hemen dagoenetik, eta Donostiarren maila ona hau ikusita lehenbiziko aldia delako, azkeneko urteetan, haundingandik hain gertu daudela, baina buruan, Mikel, harrituta nago, berriro ere, orengo utzialdi honekin, Kalmaldia nabarmen. Bueno, kalmaldia ipatu duzu, begira. Ibaikak 10-26-02 eta marka, emakumeen jardunalditan egindako luzerik onena, Zumaiarena da 2012an, 10-35-62. 40 eunen gehiago erabili ditu. 40 eunen gehiago erabili ditu Ibaikak. Horrek esan nahi du, baldintza onak zirela, eta lan hon egin dutela. Hori da, eta horrein ikusten ari garena, begira hemen badia barnean, hor ispilu kanpoan iluntxeago ikusten da, urgaina urrasal hori, baina baldintzak momentuz, onak eta hobetzen gainera. Bueno, guazen historiari errepasotxo bat ematera, egia esan duela 128 urte, egintzen hemen lehenengoa, eta hori bapatean ezin da egin, baina azken hamarkadako garaileak ekarriko ditugu, 2007an hori jok lortu zuen, bere azken garaipena hemen gainera, 2008 Castro, 9 Kaiku, 10 eta 11
Urdaibai, 12 Kaiku, 13 Hondarribia eta begira datua Bermeo, Urdaibai, 14, 15 eta 16 hor dira 3 jarraian. Nesketan San Juanek eta gizonezkoetan Bermeotarrek. Eta Palmaresean, eta hau ere datua da, ofizialki berriz, 31 garaipen hori jok, antolaketak ontzat eman baitu, ikerketa lanaren ostean, 1989 urteko garaipena. Eta San Pedro bigarren 15ekin, Donostiak 14 ditu, Hondarribiak 11, eta San Juango traineruen artean 10 garaipen, eta hor da datua. Eta Kontxako handiak, hementxe dituzue, Osorio Eskortak 16, handitzat hartuko ditugu 10 garaipenetik gora lortutakoak, beti esaten duguna. Hemen parte hartzea bakarrik, ja handia da. Esan, erraz esaten da, 10 eta 11 eta 12 eta 16 Kontxako bandera. Horietatik 8 arraunlari bezala. Eta Batista Olidenek 12, denak arraunlari bezala, begira datua. Eta Antonio Olidenek 11, Ignacio Sarasuak 10, Juan Lizarralde Altxerrik 10, eta Aita Manuelek 10, eta Aita Manuelen kasuan bat arraunean, eta 9 patroi. Bueno, datuak hauek, eta orain sartu irtena Portaletaz aldetik. Portaletazen bi eratako apustuak egin daitezke, gaur egungo modernoak, eta etxo ofiziala kirolbet da, eta areke bideratzen ditu hemen makinatxo bidezko apustuak hemen, eta non nahi. Eta gero klasikoak ere bai, ez? Hor dituzue alde batetik makina bidez, eta hor joera batzuk ere bai, eta hau ezberdina da, nolabait esateko ikusita orain bero-beroan hor egiten ari direnak, edo azken egunetan egin direnak, eta ezberdina. Entzun korredorea. Hondarrabi hori iruaz. Lau bai, iruez. Hori ari dira kantatzen. Hondarribitarrak. Dirua jokotuz. Urdaibaik hori lau ezetz, Hondarribik hori hor entzun berri duzue. Orio eta Kaikuren artean 8 baietz. Urdaibaik bandera baietz, ezetz. Urdaibaik hori 2 baietz. 2, 3, 4, horrek nahikoa esaten du, Ez du. Hondarrabik hori irubat. Hondarrabik hori irubat. Hondarrabik hori irubat. Hondarrabik hori irubat. Bueno, legezarreko apustuak, Portaletazen, eta apustu modernuetara etorrita, esango dugu. Lehen txandarako favoritoa hori jo, euro bat jokatu eta... Euro eta hogei. Bueno. Kaiku 5 eta 50, honen indarra jetxita. Zierbena 8, eta San Juanen alde jokatu ezkeo, irabazten badu, aukera derra 50 euro. Eta hori lehen txandari dagokionez, eta bigarrengoari dagokionez, dirua Urdaibairen alde dago. Euro bat jokatu eta bat eta 55. Irabazteko posibilitatea, Hondarribiak 50, Tiranek 40 eta Donostiarra 80. Hor dira era guztietako apustuak, eta, bueno, gu zuei datua eskaintzeko gaude, Gero norberak ikusiko du dirua non dagoen hobeto, askoak esango dute Patrikian, toki seguru dagoela. Ez jokatuta, seguruena ez jokatuta. Jokoa ez da errenta dio legezarrak, ez? Baina, arrazoi handi askoa. Euskal Kirola beti izan da, apustuarekin lotuta, desafioarekin, da leia horrekin. Eta saltxea bildurtzako ematen dio, Saltxa ikaragarria, eman guztioa. Bueno, 12 izateko, 6 minutu eskas falta ditugu. Estropada eremua ikuspegi ederreko hor duzue. 5.556 metro, bai 3 itxasmila, urte osoan zehar bezala, baina hemen itxasmila bat eta erdiko joana egin behar da, kanpoko
balizen bila Ibon. Eta ikeragarri luzea egiten da. Bai joanekoa eta batez ere. Hor kanpoko Ziaboga horretan buelta eman eta barrurako 6 minutu terdi 7 minutu horiek benetan luzeak egiten dira. Besteak beste, arraunlariak ez daudelako moto honetako estorpadak jokatzea. Ziabogak 3 Ziabogetarako estorpadetan horrek askotan, psikologikoki ere, erreferentzia bat izaten du, eta segi. Begira ze kontzentrazio. Horioko mutilak, ze kontzentrazio, Derrigorrezkoa da. Hau ere eta osoa jarri behar da hor, eta gaur nola portatzen diren hor ditugun arrauntzaleak, Ibon? Bai, ez, esaten ari Hemen ditzen. lanak izaten ditugu, eta horiek ondo kontrolatzea, ez da txantxetakoa izate. Badakigu tiranekin zer gertatu zen, iaz, eta hor ikusi ditut, buia hori batzuk, nola baite zero kalea zaintzeko, eta begira, oso ondo iruditzen zait. Ea ba. Aizeak heldik oraindik, Hemen datua begiratzen ari nintzen Ibon, eta lehen esan dugu, ontzat eman dela 1929koa, eta Batista Olidenek 12 jarri dugu, baina 13 dira, hori zuzendu behar da, eta Inazio Saratzuak 11. Biak baitziren barruan. Bai, lehen urtean kendu egin genien, estadistika orokorrean hori jarri diogu, eta 11garrena, baina datu hori hor dago, zuzendu beharra dago. Bueno, jende asko, giro ederra, jendetza handia, eta banderei begira dabil Ibon. Bai, erotuta nabil hemen. Ez direlako mugitzen. Inguruko bandera. Goxatu egin du, baretu. Etorri garenean, orain akuariungo bandera horiek, baina erabateko mugimendua, 17 eta 18 kilometro orduko haizeak zebiltzan, orduan, eta momentuz, geratzen ari da. Eta erabat geratu da. Hau lehenbiziko txanda kontzientzat, ona izan daiteke. Bueno, momentuko baldintzak apartak dira, Ibon. Bai. Apartak. Ni lehenbiziko txanda kontziren bat banitz, dagoeneko hor txegon gonitzake. Zai. Minuturen bat. Epaileari presioa sartzen, ez da? Horixe. Prest. Beste batzutan demora basare bai, atzeratu nahian da. Eta horrelako esan behar dago, Garbi, horrelako jokutriak denek egiten dituzte, edo askok behintzat, bai. Eta epaileak bere lana ondo egiten duen bitartean, nire zilegizkoak iruditzen zaizkit. Era guztitako arrauntzaleak ditugu, eta hauei begiradanak, arreta osoa jarrita kirolariei. Epailen agindutara zintzo hor dira, nola ezpa. Lehen kaletik hori joarituko da. Bigarrenetik Zierbena. Hirugarrenetik San Juan eta laugarrenetik Kaiku. Oso txanda polita da. Bigarrengoan, esan beharrik ez dago baita ere, baditugula 2 oilar handi, Bermeo eta Hondarribia eta Bermeo, eta gero Tiran eta Donostiarra. Favoritoen borrokari begira, Oriozaleak eta aipatu duazten honetan, Urdaibai eta Hondarribiaren erreferentziari gabe txandan eta bar, Jon Salzamendik berak ere, zantzigun, aukeran jarrita, behar bada Hondarribia eta Urdaibairen ondoan nahiago izango lukeela, baina niri iruditzen zait, gaur egungo Kaiku eta Zierben hau, eta San Juan zergatik ez, errespetu guztiarekin eta kakotxartean ez direla inolaz ere esparrin txarrak, Hauei, 15 goizon, begira, nola dagoen. Nola dagoen estropada eremu hau? Konparatuta zailkatze egunekoarekin adibidez, Ibon? Bai, edo atzo bertan garai honetan, hemen ikeragarrizko itxaso berdea zegoen. Eta lehengo boia hori, oso ondo iruditzen zait, hori jartzen. Aurrera pauso handia. Bai. Aurrera pauso handia da, eta erreferentzik garbi bat badute, horre bertatik bertara, joan estropada ikusi nahi duten txalupa jabe guztiek, ez da? Txalupa, kanoak, era guztitako ontziak. Alakoek posa ematen dute, antolaketak, iaz arazoak izan ziren, ikasi egin duelako, eta askotan egurra ematen diegu, baina gauzak ongi egiten direnean, esan egin behar. Posi gainera. Epaileek eman dute agindua, eta bado asko katzera ontziak. Eta orain, konzentrazioa. Erabateko arreta mantendu behar da, norbera jakin, zer landu duen, zer egin nahi duen. Nervioak eta kirioak dantzan izan dituzte horko mutil horiek. Hori gestionatzea eramaten jakitea oso garrantzitsua da. Borja Gomez ez da txalduta. 4 de paz. 4
Hori Jimeno. Jimeno da, oiuka. Ontzia prest dira. Erne Jaun Andreo. Arraun festa. Goizeko 11etan hasi da emakumeekin eta orain 12 puntuan gizonekin jarraipena izango. Donostiako 122. bandera jokoan dugu gizonentzat, hau lehen jardunaldia. Urruno mai dira. Prez dira, bai, egoki. Banderak ia erorita. Argi, Erne, bandera txuria lehorretik. Gorria. Balekoa. Irtera garbia irutu zen. Lehenbiziko pala, San Juanek azkarren. Irtera ona San Juanek. Ea ba. Ze sua eta ze txispa orain, Kaiku segundutxo bagaldu du. Eta beste hirurak hasierako txampan. Dartxu sasoiko. Ondo aste aurrelako egunetan. Funtsezkoa da, sentsazio onak ematen dizkizu, konfiantza irabazten duzu. Eta Donostian beste berezitasun bat, hemen hasierako txampa lusatu egiten da. Normalean. Guazen aurkezpenekin, hemen Salsamendiren San Nikolas ontzia. Eta azkenean, nolabait kinila gehienetan edo zegoen ontzia behar bada Imanol Garmendia kanpoan utzi, baina 13 sartu behar dira. 13 sartu behar, 3. tostan gaur lortza eta Galdiz, ez ziren izan osteguneko sailkapenean, eta Babor espaldan, horre Lizarralde Altxerrik jokatu zuen, eta gaur aldape dago. Hori eta Zierbena buruan, baina laurak segundu batean dira. Eta hemen Zierbena, Zunzunegiren taldea, eta kupuri gabe, beti esaten duguna, beste batzuk ez dute horrelako aukera, baina honek bai, alde batetik berriz ere, patroi veteranoaren aldeko apustu egin du, Lazkano kanpoan utzi du, normala denez, Borja Gomez, eta oso kuadrilla indartsua kontuan hartzeko, aparizio utzi du kanpoan, ez? Hori da, eta kupuri gabe estatuko txapelketan ere aritu zen, orduan Mario Hernando Estriborretik aritu zen, gaur Rikard Lamadrik, jarraitzen du bere tostan, eta Mario Hernando 5. tostan. Nik uste dut orain Orio eta Zierrena pixka bat Estriborrera etorri zari dela korrontea zaizteko. Akuariun alde hori oso garbi baitago. Tarteak oso txikiak 2 segundutan ditugu laurak. Eta hemen San Juan darrak. Zailkatze egunean 7. ligan 6. Hemen Etxaberen kuadrilla. Azkenean Bedia Kantabriarra barruan, Arkaiz Goñi veteranoa ere bai. Eta garbi xamar zituen gauzak Etxabek ustaileko estropaden ostea. Azkeneko estropadetan Baborra mugitu ere ez du egin, Juan Mari Etxabek, hortxe bilida, Ria, Lamunarriz, Bedia, tostaz mugituz eta bar, azkenean Gai Bedia veteranoa, 5. tostan dugu, eta Meltxor Lamunarriz, 3. Ez ustekorik ez, beraz. Kaikun bai, bakarren bat. Hemen da, Jose Luis Kortaren taldea, Bizkaitarra ontzia. Eta hemen bai, Fede Steindal utzi du kanpoan, Imon. Bai, hortik ez ustekoa badakigu, zeinen berandu, ia abuztuan hasi zen, estropadak jokatzen, Steindal, eta estropadak guztiak arrezkero jokatu dituenean, gaur ez ustekoa, Jose Luis Korta lehorrean utzi du, Sergio Enrique Rodríguez, Galiziarra, bere tostan, eta gainerakoan, bazken aldian Angel Mario Rodríguez, beste veterano bat ere, kanpoan. Hori da, ustegunean ere ez zuen jokatu, gaur larra arte sartu du, 5. tostan, Zunbeltz Peretz eta Ioritz Orbegozo eta horiek guztiak lanera. Dagoeneko itxasoan dira, Eta orain bai, haize pixka bat gehiago izango dute. Haizetxua alde. Eta San Juan pixka bat atzeratu zaigu orain, 5 segundu. Kaiku hor dabil, Zierbenaren parean eta Orio buruan, baina 2 segundutan dira hauek. Eta San Juanek orain sufrimendu pitin bat bai, eta esan dugu leno barealdia genuela, baina hor anemometroak 10-etik gorako haizearen markatzen digu, Ibon. Horain bai, hauetan, ego haizea badak nola mugitzen den, begira Zierbena nola doan, Begira Zierbena nola doan. Zierbenari eta Kaikuri, orain Estriborrera begiratu, eta traineru hori aurri ikusteak, horrek auspoa emango di. San Juan darren brankara ikusten dugu, hor bere babeslearen izena, eta 5 segundu. Oazen hori jotarrekin.
Vamos! Bat! Abi! Nasko balizak! Ai! Luze erdia. Ai. Horrentxe luze erdia. 24-25. Presari gabe Oriotarrak arraunean, Seinale hona da, bereientzat. Zierbena eta Kaiku 2 segundura ondo. Orio 36 paladaneak Kaiku. Goazen Kaikurekin. Jimeno eta Pascual. Barkatu, Pascual eta Palazuelos. Harrigarria da, Pascualen alde, egin du azkenean apustu hankeko bezala. Jose Luis Kortak. Espaldatik ibili du, gehienean. Garai bateko treneru galaktiko horietatik, geratzen den irutik bat. Iker Pascual. 37 pala terdian. Kaiku. Hor urak mugitu xeago. Arraunerako inungo aitzakiari gabe, begira garbi treneruak, pestainari gabe eta ezertxore gabe. Bueno, begira, Hondarribiarrak arreta hundiz begiratzen, beroketa lanak egiten eta bueno, kanpokalde hortan segundu batean zabaldu du bere errenta hori jo. Honek emango die, Oriotarrei indarra. Hor alkarren nahiko gainean ikusten dira Orio eta Zierrena. Eta orain galdera da, Oriokea irabazten duen kanpoko ziabogarako, gero estriborrera jotzeko aukera. Behar bada ez du joko, baina hori. Hori da. Baina horretarako tartetxoa sartu behar dio Zierbenari. Horein Zierbenaren txatu netxarra, Mikel. Lau segundo. Oriorekin minutu zerdian 2 segundu aldu ditu. San Juan sortzira. Luce. Ai, bola atrás. Ligero y atrás. Olatua esan du Gorkak, Ondoko itxasoarekin eta izetxo honekin eta kanpora azkar joango dira. Directo. Llega proa. Llega el ataque. Luce. Ahí lo está. Mucha. Bueno, 6 minutuko lana, 5 segundu Zierbenari, 3 Kaikuri, 3 Traineru San Juani. Bueno, Kaikuk eta Zierrenak bagenekien, azkenen aldian ematen ari diren maila emanezkero, 6-8 minutuan, kanpoko balizan antxe ongo direla, Bai, hau ikusten ari garena normala da, ligako lanak ikusita, begira ligako zailkapena eta nondoa zen, Bai. Borja Gómez, aurre trampalduan igota. Eta hor San Juan Darrak. Interferentzi txikiren bat ere badu hor, da... Baina... Orain Orio ari da joaten, Orain ari da kanpoko lanean. Arraulariekin hor ontzibarroan joatea, eta... Begira hori jo, 5 eta 6, Kaiku eta Zierbenari. Orain dagoeneko. Regata muy serio. Pozik doa, Gorka. Bai. Hortxean antzemantzaie. Amarreko askatu du. Tarte hori zabaldu eta gero iaia erlojupeko lanera sartu beharra du hori jok badakilako gero, bigarren txandan, favorito diren beste bi arraun elkarteak, Bermeo eta Hondarribia eta Bermeo ere oso gogor arituko direla. Gauza oso garrantzitsu bat lortu du hori. Ondotik doan Zierbena 7 segundura utzi du, beraz, gero, Salsamendik eta Gorkak nahi balute estriborrera jotzeko aukera. Korronte ardialdetik, olatuak, aizeak eta abar. Lehenbiziko kalearen kondena hori ez du izango, alde hortatik. Bi Traineru, Kaikuri, eta ia 3 Zierbena. San Juan amairura, jaun Andreu. Ritmoak. Horein bai, 37 pala. Kanpo kalde horretan, aitzea, 9-10 kilometro, lehen gehiago ere izan da une batzuta. Aurrea garbi, ondoko itxasoa bai, baina begira, traineruaren joana, apenas egiten dio eragozpenik traineruan itxasoak. Nola aldatu itxasoa atzotik aurrera? Horda kanpo kaldea, ordoa zontziak. Hondarribitarrak ere, zaleak. Garbi aurretik hori jo. Argi ziago bari. Kaiku 6 orain maniobra aurretik eta Zierbena 8. San Juan 14. Zeinen garbi ikusi dugun detaila, Hendik Alberdi nola askatu den.
lotuta da aurrekalaria. Bederatzi eta 19 Oriotarrentzat. Ziaboga oso azkarra. Albixuri arrankatzeko esan dio, giratu horretik. Zeira, bederatzi eta 25. Zierbena sortzira bederatzi eta 28. San Juanek bederatzi eta 33, 13 segundura. Eta maniobra ostean, Orio Kaikuri 6. Bostera hurbildu da, une batez Kaikuri. 6 berriro, Zierbena bederatzira. Begira nola ikusten duten, Badia barruko zulua, bi patroiek. Oso hankanpotik, Urgul eta Uartearen arteko zulua oso txikia ikusten da. Atzetik San Juanek ere badu orain lana. Noski gaur ez da olatu aipagarririk, poparian ondo ibili dira. Lehen luzean 13 segundu terdi galdu, bueno, ea orain. Egoera zaila Zierbenarentzat, Bederatzi segundu galduta, dagoeneko hori ez dute ikusiko. Kaiku justu. Bueno, Ziaboga egin eta gero, Oriok ez dio tartea handitu Kaikuri. GPS-a tantzari dabil, 5 eta 6 artean, Ziabogan 6ko diferentzia zen Oriotarren alde. Atzea, estibor, olatua bartuena. Jo, Atento. Luz, estibor. Ai, luzeales. Ai. Begira, horren ikusi dugun, zuritasun hori, olatu horien adira. Beraiek esaten digute patroiek zer datorren. Luze. Estira. Gaur, esan beharreko bestea, gaur lantzagirorik ez dagoen. Ez. Eta Kaiku oso ondo erantzuten ari da. Zoragarri. Zierbena sufritzen une honetan, begira Zierbena eta San Juanen artean 5 segunduko tartea dago. Baina Kaiku eusten ari da, eta uste dut Kaiku laugarren kale horretatik, bueno, zerbaiten bilari dela orain. Momentuz lan oso txukuna egiten, Bizkaitarra. Ostegunean Oriok Kaikuri 3 segundotera zizkion. Lizarrani, gehiago eskatu. Gehiago eskatzen du. Daukatenari, dertsuenei. Sigue arriba, paradas buenas al bisu. ¿Listos? Buki, Guañez. ¡Juan! Kaiku eusten eta Zierbena eta San Juan orain bai galtzen. San Juan Ziabogan 13 zen, orain 17. Eta orain normalena, biei, Zierbena eta San Juani, mordozka bat erortzea izaten da. Momentu hau da oso gogorra. Ikusten duzunean atzera eta tartea gora eta nola mantendu erritmoa, nola burua hotz, eta zaitasunak. Eta bestetik orain Orio eta Kaikuren artean. 6, zazpira aldu ez gero, horra azten dira honditzen. Horra azten da, atzekoa ondoratzen, eta aurretik duanak alde egiten. Horra kortak prestatutako talde. Hemen Jimeno. Kantabriako trainerurik ez, baina Kantabriako Doinua, Atoia hor da. Estriborrei gore igotzeko. Olatu estribortik sartzen da. Borja Gomez ere bai, Zierbena. Arraulariak ere bai. Javi Perez bera. Hemen eta, arraulari. Kantabriara badira, traineru ezberdinetan. Fran Montes bera ere bai, hortxe Kaikun. Estropada bikaina egiten ari da Kaiku, Biak, Orio eta Kaiku nire uste. Luze honetan, Kaiku Orioren parean dabi. Segundure bat aurretik orain une honetan. Luze honetan, baina Oriok errentatxoa lortu du. Begira, Laura orain diferentzia. Orain berez, Orio eta Kaikuren arteko diferentzia, indarrean eta estropadak aurrera egina da, nekak pilatzen den bezala, antzeman beharko luke. Baina Kaiku oso sartua da estropadan, Atzean diferentzia hori badago, bi traineru, Zierbenak, 3. laugarrenari San Juan. Kaiku airean dator, begira, bizkarra nola botatzen. Luze ona egiten ari. Orio hogeita emezortzi palada. Palazuelos, Kaikutarren hankekoak. Eta goxo, Jimeno. Hauek olakoa dira, zalaparta galanta, gelanda, kaian da. Gero goxo eta... Buliosoak. 3 segundora Kaiku.
Maxuare bai, tankera hortakoa, korta hundia eta segi. Begira, orentxe. Miguel Dazpiko harria, balizak elkarren gainean. Hemen kontua da, hemen dipuka ere, hain luzea egiten da, bukatzezten, karrekta hau. 6 segundu hori joke Kaikuri Ziaboga garaian eta orain 4. Atzeko burruka beste bada. Kompromiso izaten da orain. Zierbenak burua hotz mantendu behar du. Bere erronka zein. Saiatu. Bosgarrena ona da. 4. ezin baldin mazara izan. Izango ez da. Zergaitik ez. Eguraldi aldaketa edo. 6. baino bea. Nioel Mikel orain irabateko kompromisoa dela gaurko giroarekin eta nabarmen markatzen ez dueneak aizeak edo olatuak nondik egin, patroien txatetan entrenatzailean zer erabaki. Egira norabidea. Guztiak estriborrera. Orio estropa daremuaren erdikaldera. Horrek esan nahi du. Eta azken metrotan ondarreta aldera sartuta. Han kanpo aldean, eki puntua izango duela aizeak. Kaiku 3. Poliki. Hor dari da. Biak eman eta eman, oso estropada ona egiten Orio eta Kaiku. Baina, Frankaz, Oriok distantzia handitu du, zabaldu egin du puntetatik aurrera nagusitu eginda, eta orain, alderantziz Ziaboga ostean, uartera etortzeko zati hortan, Kaiku hobeto moldatu da, Ibon. Orain kontua da Kaikuk ezingo duela estriborrerago joan, eta Oriok bai, nahi duena egiteko aukera izango du. Hori orientzate, ez zaitxarra eruditzen, Kaiku orgain gainean edukitzeak. Atzea! Hori da behar zaiz! Orain olatua da. Mutila, rekorrea! Begira zer dioen gorkaran berri. Luze pol, atzea! Ai! Marka eta marka. Gainentzia! Orain olatuak gehiago markatuko begira, gainentziak eta GPS-ak horixe esaten du. Orain olatuak gehiago markatuko duan kanpoan bani. Korrilla! Desbenedate arratola! Mira, 5 segundo, orain ari da hori jo, berriro. Uno más! Errekuperatu nahia. Alixu, oain berrat palaunakin! Orain berraut. Oain! Hankekoi, orain aldaketa. Rekorra bezait! Segi! Rekorra aipatzen du. Bueno, rekorra asko esatea da, Emeretzi tibera dago rekorra, Listos! 1949, 94. Castro, 2006. Iruditzen zait, Miguel, biak ari direla estropada oso ona egiten. Inor pentsatzen badu Orio Kaiku gainegi duela, iruditzen zait hori ere estropada ona egiten ari dela. Biak ari dira. 42 palan dagoeneko. 5 metro. Ikaragarrizko estropada. Izugarri egiten ari dira. Zue! Ostera jarri da. Baldintzak ere horrelakoak egokitu dira gaur. Berriro esagun, zeinen luzea egiten dugu, Ikaragarri luzea egiten da. Minuto dio, zerbait izango da, baina ikaragarri. 4. kalera doa uste, gorkaran berri. Irure onda 50 metro. Eta errekorra ez dute apartean izango, Mikel, ez dute apartean izango. Zerbait badaki. Hor, salsa mendik eta datuak. Zerbait badaki gorkaran berri. Eutxio, segi! Haze estropada. Ikaragarria begira non bukatuko dute. Poliki hori jo. Estriborrera. Ala xedoa. 3 segundura Kaiku. Kaiku ere, zugarrizko luzea egiten ari. Urteko onena. Atzeko postua finkatu dira Zierbena 17, 26 Sanjuan. Orio lehenbizikotik 4. gora. 20 segundo, 19 minutura iristeko. Hor dira. Begira marka hor jarrita. Ez du ematen. Ez, zango nuke ezetz. 19 gora izango du. Hori jo. Garbi hori aurretik. Besteren bat. 4 segundora igo da diferentzia. Bai, 19-0 Oriok. Bai Kaiku. Zoragarri biak 19-0 zazpi.
Bejon deiela. Biei zorionak, hori estropada, 19-0 Orio, Kaikuk 19-0 zazpi. Zierbena, bai Zierbena, 19-21. Bosgarren kaletik, San Juan. Eta orain San Juan, 28-ra, 19-21. Izugarrizko estropada ikusi dugu, baldintza honak bai, baina gero jardun egin behar da begira. Lehertuta daude mutil denak, irudiak, Lehertuta dena eman da. Gutxitan bezala. Zorionak arraunlariei, patroiei, prestatzaileei, ikuskizun ikaragarria eskaini digute eta Bejon deitzuela, 19-0 Orioren denbora, 19-0 zazpi Kaikuk, Zierbenak 19-21, San Juanek 19-21, iragarkiak eta berehala, bigarren txandan lehen kaletik Bermeo, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Tiran. Agur bero bat berriro guztioi Donostiatik. Donostiako 122. bandera dugu jokoan, gizonezkoen lehen jardunaldia. Eta Orio markatu du lehen txandan denborarik onena. Astear da bigarren txanda, Bermeo lehen kaletik, Donostiarra bigarrenetik. Hondarribi hirugarrenetik, laugarrenetik Tiran. Eta epailen agindutara dira. Sara, bi hitz nahi baduzu, bizkor Orioko ordezkariarekin. Bi hitz egingo ditugu Gorka Aranberrirekin, egun non, eta zorionak, zemuz joan da lehen da biziko kale horretatik gaurko estropada? Eskerrik asko. Bueno, estropako gorra, kontxan beti aladia, leheneko ingate goen ega sobre todo gehiago, eta guztu hain dago lanakin, demo ikusi bestik ez dago, nik uste eta ziratikan bukera arte mutilak kristo lan hain duela, ustutzen jundia, eta bukera arte dan eman due, dan eta gehiago esprimitu diteu, eta oso guztu egin dago lanakin. 19-0 denbora hori ze rekorretik gertu, eta, bueno, berze gertatzen den orain, ez da? Ba, haize honekin da ez ginen pentsatzen, olako bueltago, olako denboa egingo genitu nik baina kanpo azkar jutezan gaur, haizi alde ginen, eta bueltago bai kostatu zaigula, ikusi du Kaikure bai bueltago largon Islan babes horrekin, hobeto etorri zaigula, baina, bueno, gero bai barrun sartu genen berrize, mutilago etxekaenare ustu due, eta hementxe dago, guztu hain dago lanakin, eta oain hauek zeiteuen itxen inber. Erki, zorionak eta gozatu Gorka, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Horta da, Garbi, lehen txandaren hausnarketa, Gorka Aranberri patroia handiaren eskutik. Astear da bigarren txanda, jaun Andreo. Bandera txuria, gorri ere bai goian bai! Eta izia hor non bai. Ea ba. Aldaketari gabe. Momentuz, ematen du aldaketa handirik ez dagoela, baina hemen barruan. 19 minutuko lana egin behar da, eta auskalo puntetatik gora zer dagoen. Ea ba, lehen kaletik Bermeotarrak, Donostiarrak bigarrengotik, eta poliki aurkezpenekin goaz. Alde batetik Bermeotarrak egungo txapeldunak, azken 3 urteetan Garaile, orain entrenatzaile Joseba Fernandez, Salzamendiri erreleboa hartuta, eta honek azkenean Izagirre hartu du, eta aurrekalari tokian Ojeda kokatu du. Hori da, eta azkeneko estropaetan titular izan diren mutiletatik nabarmentzekoa, Zulaika eta Peazkoa lehorrean direla, David Alfaia, estribor espaldan, pasaren asteburuan, ikusi genuen hanketik, baina azkenean Mikel Calleja, estribor hanketik. Bueno, begira, Donostiarrak nola irten diren, Igor Makazagaren taldea, test bat egitera, presiori gabe, gero dator haientzat helburua igoera, baina gaur hemen, haundi hauekin, nolako gaitasuna dugun, ez? Hori da erronka mutila hauentzat. Batetik etxean daudelako, bestetik aspaldi urtetako Donostiarreko onena ikusten ari garelako, eta hori bere zaleen aurrean erakustea garrantzitsua da, eta hirugarrenek play-offa prestatzeko modurik onena zalantzari gabe, kontxa eder bat egitea dutelako. Halaxe da. Bueno, Hondarribia orain buruan, segundu batera Donostiarra eta Bermeo Urdaibai, eta Tiran, 4 segunduko atzerapenarekin. Hemen Hondarribiarrak,
Mikel Orbañanosek azkenean, uran gazartu du, eta aurrekalari lanetan Redondo, Carrion veteranoa gaur kanpoan. Hori aurko Redondo baborrean batetik bestera tostan ikusi dugu, azkeneko estropadetan hortxe aurrekalari lanetan jarraitzen du, hori otarrak eta gaur lehorrean geratu dena, Gontzalo Carrion. Aldaketa bakarra, osteguneko zailkapen estropadatik. Laugarren tostan, Gari Uranga Zarauztarra. Hondarribiak berme hori segundutxo bat, Donostiarrari bi tirani post, eta hemen azken aurkezpena, Galiziarrena, Tiran, Mardo kontraineruan, eta prestatzailea, Jose Angel Cambados, beste aurreko batutan ere bai, eta mantendu du bere tokia aurrekalari lanetan, Ibon. Beste ostegunan ere hortxe aurrean aritu zen, azken aldian egindako estropadarik onena, Moañakoek ostegunean egin zuten, eta hemen kontxan daude, gustoko dute, eta horren eko erronka dute, Donostiarra atera den bezala ikusita, Ikaragarri, irtera ona, zorrotza Donostiarrena, Hondarribi eta Urdaibai txandan parean dira, eta Orio, estropada puntu hontan, segundu bat bizkorrago zen. Haize aldaketa nabarmenak direnean eta 3. minuturako antzematen da zerbait. Hor begira, une honetan, anemometroak zen markatzen duen, 15-16. Hor, Joseba Munarrizek egin duena, klasiko bat, 2 punta inguruan, Leunetik itsasora jotzerakoan, arraunketa pixka bat ez hartzeko eta azentatzeko, 10 bat eskatzea. Hor da konparaketa. Eta hemen txandako datua. Donostiarra Laura, oso txukun Donostiarrak lehen 3 minutu hauen. Hor Hondarribia. Inigo Bertiz 2. tostan, Horretantzan ibili ditu, Bikendi Altza eta Inigo Bertiz, biti 5 eta 5 bira. Guazen Hondarribiarekin! Oita Marseille! Earra! Luces! Largo! Luces! Largo! Berak esan digu, 36 palan. Hemen beste estropada bat azten da, Ibon. Bai, dagoeneko itxaso zabalean, orain egin behar dena. Arraunketa asentatu, ondoko aztu eta palero ustu. Eta patroiari entzun izan. Aurreko txandan, Ibon, hortxe lortu du Oriok. Tartea zabaltzea eta 6rekin iristea balitzara. Ea orain, Orio konparaketan, Bermeo baino segundu bat bizkorrago, eta Hondarribi eta Zierbena, bina izango genituzke. Kaiku 3 konparaketa osoan. Eta Orioren estropada laurdenik onena, behar bada, 2. hori izan da. Lehenbiziko luzeko, 2. erdia. Hemen gure inguru hontan, haize kolpetxo bat, txikia, baina haiek urruti daude orain. Baina hau esaten dut, pentsatuz hor ere izan daitekela. Bai, horiek guk ez ditu ikusten. Donostiarra eta Tiran pixka da atzeratzen ari dira, Ibon, baina tartea jan dio Galiziako ontzileak Donostiarren bantxari. Abei, eustea, ezinezkoa baita. Bermeo Orioren denboratan, eta Hondarribi segundu batean. Mikel Ojeda aurrekalaria baborretik, normalean estriborretik, ikusten dugu, hor baborretik. Oso estropada gogorra hauen artekoa, hor dira, favorito garbitzat genituen eta begira. Lehen txandan, Orio, nagusi, orain Bermeo, Orioren denboratan eta Hondarribia segundu bakar batera. Eta Kaiku, bira. Indarra, teknika da baino burua behar da asko, Erabaki horra patroien lan ere bai, hor duzue Vicente Carpintero eta ezkerraldeko lehioan Joseba Munarriz. Argi, Bermeo Hondarribiari 2. Eta Bermeo Orioren denborak markatzen ari. Bermeo Hondarribiari 2, beraz ikusten dute orain behintzat azkarro doa zeba. Uretako motorra hartutara ikusi ditugu, sale batzuk.
Hemen, jaun Andreo, mundu osorako, Euskal Telebista. Internet bidez ere badakizue, edo non duzuela aukera, gure emanaldia ikusteko, zuen komentarioak egiteko, eitb.eusen bidez. Argi Mikel, hiru ere markatu du GPS-ak, Hondarribia zoragarri ikusten da, begira, uera pasaz. Da horrankekoak, non sartzen duen pala aurreko paladan, aurrekalariak utzitako arrastoren gainetik. Erne lehen aldiz Bermeo Orio baino segundo bat bizkorrago. Une gozoa Bermeotarrentzat hau. Eta gaurko baldintzak ez dira txarra Bermeo jokoarlearen ezaugarrientzat etortzeko, Haizearen aurka eta itsasoaren alde. Eta Orioi gertatu zaion bezala, lehen kale horretatik aukera izango dute behar bezalako mugimendua egiteko, ez? Donostiarra 13 segundura da, gero Hondarribi da, 3. kaletik. Orain ari da, Puskatzen edo, bai. Txandan Hondarribiri 4 eta Oriori lehen aldiz 2 segundo. Orain Bou Bizkaia aidean doa Bou Bizkaia orain. Kanpora olatu hartuz. Bestea, Ramon Arrizeka izan duena, erritmorik ez igotzeko. Segi gurean. Eta inork erakutsi badu, azken urte hauetan, atzetik, joateko, gaitasuna, arraunketa presakatu gabe, hori Hondarribia izan da. Eta beste bi ontzileak, Donostiarra eta Tiran, hortxe, Donostiarrak aurretik, 2 segundo, eta esan daiteke, San Juanekin, lehian, San Juan, Donostiarra baino segundutxo bat bizkorrago. Baina hor dago burruka, San Juan, Donostiarra Tiran, hor beste estropada bat. Maten du gaurko 5. postua, orotara, Zierbenarentzat izango da. Hala, ematen du, Donostiarra oso ondo, urte osoko lan ona konfirmatuz, eta posa ematen du, azken urteetan, nola ibili diren ikusita, Donostiara aldu, eta maila emanez, eta tekaeko treneruen parean, eta aurretik guztiak. Bueno, minutu bat baino gutxiago, balizara iristeko, 9 eta 19 markatu du Oriok, eta Bermeo une honetan 2 segundu bizkorrago dator, begira Hondarribiri, tarterik handitsuena, hauxe, 5 segundu. Hau, une kritiko izan daiteke Hondarribiarentzat. Ea hoge da, une badaki zer den, rankari lana, behar bada zuleik eta baino gutxiago ibilia, aurre hortan, eta azkarate bera baino ere bai. Horra, Mikel Ojeda, prest. Hor dira ba. Aitzekiari gabe, onaziago ordei bai. Oriori 4 segundu pasatxo. Ateratzen. Hondarribik 9 eta 19, Orioren denboran. Hondarribia. Handa Tiran 4. kaletik, Donostiarrak 2. Donostiarra hobetu irten da. Sartu ere bai, eta irten ere bai. Euska bat aurretik. Donostiarra 18, Tiran 19. Beraz, Ziaboga garaian lan erditan, Bermeo Urdaibai azkarrena, Orio eta Hondarribia 4, gero Kaiko 10 eta maniobra ostean, abeka irian datoz, Bermeok Oriori 4 eta Hondarribiri 6. Ziabogan diferentzia, Hondarribiri 4 pikoko zen, sartu dio olaturen bat, olatu txikiren bat. Bermeok orain estropada dauka, horre edozein entrenatzaileek nahiko lukeen puntuan. Begira txandan atzean, Donostiarra eta Tiran parean, Tiran poparian etorri izan da, txukun hemen, gogoan dute, oker espanago trabatuta geratu zirela hemen izandako ligako estropadan, da gero, ze luze hona egin poparian. Baina orduan, olatu ziagoa ziren. Baldintza oso ezberdinak eta bar. Orain, bi gauz, guzteko amorratzen dago. Batetik, Hondarribiak egoera nola kudeatzen duen, dena momentuz kontra izanik, eta bestetik, ea Bermeok zer egiten duen. Oriok, lehenbiziko kaletik, 3., 4. gora joan da. Ea Joseba Fernandezek, Karpinterok zer erabakitzen duten. Artea zabaltzen ari da. 4 GPS-a momentu batez postera joan da Hondarribi 6, gero beste datu bat, Hondarribi eta Kaikuren artean, txanda ezberdinetan, baina konparaketan 3-4 segundu daude Hondarribiren alde. Horratzeko ontziak, erabat hautsita doa, txanda hau, eta hor konparaketa goian, eta begira dato. Bermeok, 4-5 Oriori,
Hondarribiri 6 bere txandan, eta tiran kokatu da orain Donostiarraren aurretik. Proportzio honetan, errekorra usteko Sorian. Tiran San Juanen denbora hobetzen ere bai. Ea orain, asko falta da, Ibon. Bai, asko eta 12. minutura heldu. Asko eta gogorrena. Ikusentzuleo gozatu. Historiako kontxarik azkarrenetariko bat ikusten ari gara gaur. Marka, 19 minututik bera jetxita, Castro lortu zuen 2006an. Baina gaur, ontzi asko ari dira oso bizkor. Oso azkarri biltzen ere. Orain, Bermeo eta Hondarribia, Orio eta Kaikurekin, diferentzia handiagoarekin ibili dira. Eta hiek gogotik ez dute biek, Formazioa ematen, Joseba Munarriz, esanaz, segi, ez gaude hain urruti, segi. Bat jandi, segundu bat Hondarribiak Bermeori. Eta beste kontuan, Mikel, askotan jarruten gara, arraunak ofiziotik eta baduela, gaur ere bai, baina oso estropada fizikoa gaurkoa. Oso fizikoa. Hau baino fizikoagoa gutxitan itxaso zabalean. Eta beti bezala, estropada ere hontan eta bandera honetan, buru psikologikoki ere, asko eskatzen duen eguna. Bestea jakin egin behar izaten da, momentuan indarrak nola dauden, hori neurtzen, eta noiz ez dut jakiten. Baten du orain, oparian, egonkortu egin direla GPS-a markatzen dizkigun diferentziak, eta Bermeoren aldeko errenta dago, bai, pare etxu Orio eta Hondarribia. Oriok 19-0 egin du, eta horrela bukatu ezkero, litekena da, gauzak aldatzen ez badira, marka hobetzea. Litekena da. Proportzio honetan, bai. Horrela, progresio honetan jarraituz, Bermeok hobetuko luke. Epaile lanak, haizeak egin dezake. Hor dira Bermeotarrak, begira Hondarribi, atzera gore ibili da. Bai. Lehen Mikel, lehen biziko txandan, puntu honetan, Kaikuk eta Gorkaran berrik esan du, Santa Clara uhartearen babesa aprobetxatuz, hori denbora errekuperatu egin dio. Eta orain, Gidoi Berbera ari gara ikusten, Hondarribia eta Bermeoren arte. Bermeo, Hondarribi Laura eta Orio zazpila izango genuke. Hori badaki Joseba Munarrizek, une hona izan daiteke Hondarribiarentzat. Ego haize honekin, Santa Clara uhartearen babesa aprobetxatu. 14. minutua. 2 minutu eskas falta dira, begira norabidea. Horrera. Eta Oriok markatu duen tornoa ikusita, 19-0-3, begira Bermeo. Eta begira Hondarribia. Biontzi jetxiko ote dira ba, 19 minututik, Ibon? Larri bili, haizia gorain eufada gogorren batek hartzen ez badu, bintzat. Une oso nahu Hondarribiarentzat, Une oso nahu Hondarribiarentzat. 6 segundu atzetik ibili da, 2 izpairu errekuperatu ditu. Eta Bermeotarrak oso indartsuari dira. Estropadaren burua hartu, beti esaten dugu, patio asko. Baina Orio 19-0-3 markatu du, eta une honetan Bermeo, Orio baino 9 segundu bizkorrago, eta Hondarribi 4-5. Orain bigarren txanda hau lehen bizikoa baino dezente azkarrago datu. Ikaragarrizko estropada, jaun Andreo. Historiarako geratuko den estropada. Hain azkar, horren beste arraun elkarte, ikaragarria da gaurko. Hondarribia ere une honetan horrela jarraitu ezkero, zera legoke. 19 minutuko, mugan. Eta atzeko burruka, tiraren alde garbi. Tiranek orain 9 segunduko tartea Donostiarrari. Baina behon dira Donostiarrei, atera diren modua gati. Horrela atera da. Horixe da hobetzeko era bakarra. Honenekin ateratzea. Egon kortuta tartea. 3 segundura orain Hondarribia orain oso ondo ari da. Eta Orio eta Kaiku ere atzerago ibili izan du dira. Begira Bermeo.
lau. Hor dago burruka, ikaragarria biena. Hondarribiak oso ondo aprobetxatu du bere unea, nire ustez. Eta maixuki kudeatu dute, atzetik 6-7 segundu ibili, eta talde gutxik izaten du gaitasun hori, Ez erortzekoa, Donostian, bandera irabaztera etorriko. Une honetan Orio 8 segundura legoke. Zeinek esan behar du dago, Oriok egin duen denbora, 19-0-3, eta orain konparaketan, hirugarrena 8 segundura. Harrigarria ikusten ari garen. Zoragarria Jaun Andreo. Ea orain badia. Begira hor, ordezkarien armaila. 2 minutu baino gehiago daramatzate 40 palaren muga horretan. Haze estropada, Mikel. Izugarria, ez dugu astuko, Jaun Andreo. Eta Bermeo eusten aurrenengo postuan, eusten. Begira, erio batean, kirolaria, jo erio batean. Ikaragarria, 17-20, haize kolpe fuerteren batez baldin bada, marka, hobetu eta nola gainen. Eta orain banderak zeharo erorita daude hemen. Kontxako barren hontan. Bermeo Hondarribiri lau txandan eta hori 8 konparaketan, Jaun Andreo. Tiran Garbi bere txandan kokatu da hemen 3. Hala ere, Zierbenaren denboraren atzetik litzateke. Behin-behineko zelkapenean, Kaiku 4, Zierbena 5, Tiran 6, gero San Juan eta Donostia. Orain kontua da, Hondarribia 5. kaletia da antxe. Motorei pega eginda, gustora gongo litzaket. Ez tri horrera gorein dira. 250 metro, 5 segundu berri. 5 segundo. Eta hori 9. Azken txampan hor. Dena ematen. Arraunlaria Jaun Andreo. Patroiak eskean, noski. Bira, nola datorren. Oriok 19-0-3 egin du eta marka 18-49 Castroren 2006. 43 pala, Hondarribia, eta ubera pasazia. 4 segundo eder txanda honetan, hori 9. Oriok 19-0-3 egin du. Begira kronoa. Marka, historiarako marka Jaun Andreo. Bai, Urdai bai, 18 eta 50. Eta hor da Hondarribi, 4 gehiago Jaun Andreok. Ikaragarrizko estropada, 18-50 egin baitu Hondarribiak ere. Oriok 19-0-3. 9 segundutara Orio. Bermeok Hondarribiri 4, Orio 9. Bideo finisha repasatu eta euneneko horiek zuzenduko dituzte, baina tarteak hor daude. Dena zabalik bigarren iganderako. Hor da Tiran, 30 segundora Tiran. Eta 6. tokira 19-24. Hemen da Donostiarra, oso ondo Donostiarrak 18 segundura. Lehiakor, bai horixe, 8. bai 19-22. San Juanek 19-21 egindu, baina gaur Bermeok marka lortuta Donostiarrari 18 segundu sartu dizkio. Horrek frogatzen du hemen guztiek egin dutela ikaragarrizko estropada. Sara Gandara aldu zuenen aurrera protagonistekin, eta gu ere saiatuko gara hemen protagonistak elkarrizketatzen. Hemen dugu Jaun Andreok, Uriarte jauna. Anton, zorionak, historikoa egin duzuena. Bai, ze gaurrek pesotan barki ez dala jaukinoke batiko ja. Ze ogin jaue Castrokin zauen, 18, 49, da horiek izan gor 19 bi, bai, gaur kuzan da, bueno, luju. Ikaragarrizko estropada egin duzue, lehia zorrotza Hondarribirekin eta baita ere konparaketan Oriorekin, errenta polita. Ba, hola gabitzez, urte guzti gabitzolan, ez da gaurko itzin bagarri, bai, gaur, nepetzoten mutilek gaur ilusio gorrek ardabila. Gaur ez pentsaten ligi, bai, haue ja ligi txiko apurtzuet, bai, gaur, nepetzot estropada erren zula. Orain, urrenoko astin ez da izen pasako da. Bai, alkarrazuko izan bai. Elkarrekin izango zarete, hori da beti garrantzitsua eta errenta zuen alde. Bai, hori da, nik hori izontu, gaur be alkarrazuti danok ezonteko alakorek. Horain, datorren astin zen pasako da. Osta kalikasi ikusi biko. Gaur batoko dazku, ez da itxarra honen zapadan. Bai, bueno, posik gauz. Da neu bakarrik ez, barrio gorri zepizote, zata gara hola. Da jaizek asko izganera ezigidako. Erki, mila esker eta zorionak gozatu. Gaur
egindakoa historiarako geratuko da, horrelako baldintzak, horrelako kronoa, marka zoragarria, orain bandera da helburua. Bai, bandera hau, eta gero ama isuteniko liki ebermion. Osondo, mila esker eta zorionak. Eskerrik asko zeberi. Uriarte jauna eta Frantxis González Etxebarrire hementxe da, elkarri zorionak eman, hori jotarrek ere bai, eta kirol legez hemen danak, eta hori benetan posgarria da. Frantxis, zorionak, hori estropa da, hori denbora historikoa, esango dugu, eta, bueno, hortxe zarete, hau zabali dago. Bai, zabalik, oso zabalik, ez, ikusi duguna, bueno, ikusgarria, ez, hasieratik markatu diren denbora, bueno, rekorra buskatu da, bi trainera rekorraren azpitik, beste bi hor inguruan, bueno, ikusi dugun estropada gaurkoa, zan duzun bezala historikoa. Eta kezka puntu bat izango zenuten, hori jotarren denbora ikusita, ez da, lehen txandan eginiko denbora, eta gero gainera estropada nola jarri den, Bermeotarren errenta, bigarren luze horretan, zuen ontzila, sendo, konfiantzarekin ondo aritu da. Bai, kezka pixka, bai, batez ere, eguraldiaren aldaketa, goizko aldaketa, ikusi dugu ez dela ala izan, eta hala uste genuen, gutxienez hori horren denboretan ibiliko garera ginela, segundo batzuk gora bera, eta bueno, ikusi dugu, ez, hasieran pare-parean joan garela kanporaka, gero Urdaibai saiatu da hor estropada puskatzen Ziabogara hurbiltzen, baina, bueno, ikusi dugu, ez, bigarren luzean eutxi digula eta horri ditxi gerela, abantaila berdinakin, beraz, hortxe gaude horrenik. Frantxis, bandera oso garestia dago, baina aukerak badituzue, garbiak, hor izango zarete hirurak pare-parean, datorren igandean ikaragarri ikusi behar dugu. Argi dago, ez, gaur ez dela erabaki, bai abantaila txikia, polita dutela, baina, bueno, bigarren nik uste dut urrengo astean irabazten dunak arek eramango duela bandera. Bueno, eskerrik asko, eta zorionak egindako lanagaitik Ondarri Biarri. Bale, eskerrik asko zuei. Sara Gandara, aurrera, itxasoan protagonistekin. Iñaki Goikoetxea eta bero daukat hemen aldamenean, bueno, aurrena zorionak, Eskerrik asko. Errekorra, 18 eta 53, hori da hori denbora. Bai, jakin du rekorreko eguraldiz da daola, eta ez dugu jakinia horizoaz konparata iziak zela nengoa, baina horretzen bi urten gara. Jakin du rekorra alzalain eta irabazi nahi banak rekorren birbala. Lehen da biziko kalea egokitu zaizue, zure ustez egon alda desberdintasunik? Ez dakigu, azkanian Josebak beti zain gaitxu ez pentsateko gure esku ez da hone faktorietan, eta hori pentsabarik urten gara estropaia apurtzera. Urten zarete horiok markatutako denbora bazen ekitela, 9:03 ere hori oso denbora ona zan, Bai, hori ikusi dugunean, momentu aten kanpuno gara da isi ikusi dugu altzaten, gero hemen barruan ogarenean barriro modau baretu da bela, eta jakin dugu hortxe denbora nibiliko inila. Eta gure zorionerako hobetu indugu. Aizu, Ziabogan ere, historiarako datua lagadozu, inoizko denborarik onena izan baita. Hori ez dut jakin, bueno, hor geratzen da. Egon borobila, Bai, baina ondik ezer ez da maitzu. Datorren hastian irabazi birda. Bueno, favoritok ez duze utzik egin, ez dakit nola kudeatu dezakezuen daukazuen abantaia txikia izan ere, gaur Ondarribiak ere estropada borobila egin du. Bai, hemen kudeatu ezin da egin ikusi hori zarautzeko estropadan zepasezakon, hemen hiltxera urten bida eta estropadia irabaztera ez da besterik. Bueno, gozatu sorte hon, datorren asterako eta zoze esan nahi dozu, ez da? Bai, nahi etzat esan lekitxarrari ondo pasateko San Antolinak eta kuadriakoari ez pasateko askorik. Hortxe, bezua, eskerrik asko, gozatu. Bai, eskerrik asko. Bermeotarren poza ikaragarria da, eta hori jotarrak ere, pozik izango ditugu, zer dioen Arostegi jaunak estropada ederra eginda, eta orain, zailkapena ikusi, horrelako estropada egin, 9:03ko kronoa markatu, eta azkenik bigarren jardunaldira, 9 segunduri buelta emateko erronkarekin. Iñaki, eguerdion. Bai, eguerdion. Zenbat sentsazio ez da, bata bestearen atzetik eta dana pilatuta izango dituzu, zuk eta Orioko zale guztiek, ez? Bai, Kontxako estropak hori izaten dute, ez? Zuk esan dezuna, tanda bukatu deunen, ikusi deuze demora egin deun, eta esan deu, demora ikaragarrizkoa da, irabazi nahi badigute, behaiek ere, bagenekin asko ibili beharko zutela, ez? Eta, esate genuen, bintza bizikateatzeko moduko eguna izango tezan. Uste du, baietz, ez? 9 segunduta gaude, pena dakat, usten dut, behaiekin parean egin bagenun estropa gaur, ez dut uste 9 segunduta gehatuko ginenik, noski, Bermeok zorionak eman, Ondarribiri ere bai, estropa bikaina egin dute beraiek ere bai, guk ere bai, baina nik usten dut behaiek haizearekin suerte, gure aldean suerte hori izan dutela, kanporaka
ego-ekialdeko haizeakin egin dute, eta gero Ziabogaman eta gero ipar-mendebaldekoa jarri da, ez? Eta, bueno, ez da haize asko, baina, bueno, hori, hemen segundu batzutako diferentzia egiteko nahikoa, ez? Nik uste guk estropa guztia ego-ekialdeko estropakin egin deula, eta, bueno, pena txori da gau, nik uste gaur parean izan baginean, ez ginela 9 segunduta geratuko. Bueno, datorren igandean, elkarrekin izango zarete, zuk aipatu bezala gaur ez, baina datorren igandean horrezko txandan hor lehian, 10 segundutik bera zaudete, 3 arraun elkarte, hau ez dago erabakita, eta erazora joango zarete, ez? Garbi. Gure konfiantza handia dakau, gure aukeretan sinisten dugu bat, badakigu, gaur eguardik 12 baino zailago dagola, baina, bueno, ikusiko dugu, hemen kontxa bigan eta irabazten da, oraindik lehenengoa jokatu da, 9 segunduta gaude, Hondarribia beste 4-5 segundu, guk ere Kaikui egia esan 4 segundu pasatxo, eta usten dut urrengo igandean, oraindik ere ez dakigu momentu honetan nor izango den irabazlea, eta gu dena ematera eta bandera irabaztea etorriko gea. Oso ondo, eskerrik asko eta zorionak egindako lanagaiti. Venga, eskerrik asko zuei. Eta bagoaz Kaialdera aurrera Xabier Andueza. Hemen da gure ondoan Jose Luis Korta. Jose Luis, bueno, demorak ikusita, zuek 19 eta 7 segundo, demora bikaina, eta 4 13 segundura. Gutxako ekiar estropona da. Pentsatu edo guk indeun eta bigarren gotan da, gaurreko rauziko diek. Kontuzi jokona zaben da, tripulazio jokona eta indute lana. Baina estropa bat irikila dago, indarro bila bertan, hori jore 9 segundua, guk Michel da 6 ongo dia, baina gure firmatuko genuen, azteko horren opertan otia abenetik. Hori izan behar datorren iganderako lehian, ez da? Beno, guzaiatuko, zaigaltuk ez dakau, beha dia, beste irura dia favorito, eta baina estropa politak egiten da, egualde bizka berdetzen balima da saliteke, baina onda, bermeo ondona. Salida mentaka da, 4 segundoko mentaka, horregazko hori du. Eta ez dakit, harrituta zaude denborekin, bi traineru 19tik bera. Bueno, nekin nik hori, nik aspaldi izaten hor, aspaldi omertzula 19tik, azpitikan, gukin genuen Castrokin, baina kondizioa begetxian. Eta azkendia azkarri biltzen da, kondizio garriari ziren gaur. Eta usteek bigarrengoa gara aiziak, piskala gainoten, aize piskazio negutxi, baina tripulazio azkarrak eta kondizioetan nik behin bakarrik ikusi dut kontxo beto. Rekorra Sanperok intzunen, urak brillo egiten Libia eta Libia uretan, nekura ez ikusi, izpillo egiten zuen. Baina zaila da itxasuan olako giro bilatzea. Eta tripulazio gona dia eta oportunidad deutenen kalia eta ona beno kaliak, zanuek 3 ona dienen, azkarrileko diabek. Eskerrik asko, Jose Luis. Vale, daik zueri. Jose Luis Korta pozik eta sailkapenak errepasatuko ditugune batez eta berehala beste protagonista batzuk hemen zain baitugu Ortiz jauna. Begira sailkapenak Bermeok denborarik onena 18, 53, 52, diot euneneko eta guztiz eta bideo finishak errepasatu eta gero hauek direla datuak. Hondarribia 4 eta 28 hori jo 9 eta 78 eta Kaiko 14 eta 12 hauek horrezko txandan izango dira. Eta gero Zierbena 28, Tiran 30, San Juan 37 eta Donostiarra 28. Ea Ortiz jaunak nolako balorazio egiten digu. José Manuel, muy buenas, 5º puesto para Zierbena, ¿satisfecho? Sí, yo creo que hemos hecho una primera parte de la regata muy buena y luego, claro, con esos tiempos cualquier cosa se desvirtúa, ¿no? Porque la verdad es que batir 2 el récord y Orio estar muy cerca de batirlo, nosotros hemos hecho un muy buen primer largo, nos hemos peleado ahí con Kaiku y bueno, ha sido también mérito de Kaiku, ¿no? Al final el pasar y la regata que ha hecho. Bueno, vamos, próximo domingo, tanda de consolación. Hay que defender ese 5º puesto porque estáis en 10 segundos, ¿verdad? Sí, Tirana 2 y tanto con San Juan como con la Donostiarra 10. O sea, ahí no se puede dormir nadie, ¿no? Porque como te duermas un poquitín, 5º puesto en principio sería para nosotros un muy buen puesto y eso, como bien dices, a defender, a pelearlo con uñas y dientes y a ver si somos capaces de hacerlo, incluso bueno, de recortarle un poquito la diferencia de esa Kaiku que tiene con nosotros. Estupendo, muchas gracias. A ti. José Manuel Ortizen azalpenak eta bagoaz itxasaldera Saragandara, aurrera. Joseba Fernández, Bermeotarren prestatzailea harrapatu dut hemen. Joseba, zorionak. Eskerrik asko. Errekorra, denboran eta baita Ziabogan ere, baina argi bili behar dugu datorren astebururako, izan ere 10 segundutan 3 traineru zaudete eta 10 segundo erraz jan daitezke, ez? Bai, hori hala da, eta ligak erakutsi digu
Ze gora berak izan ditugun gure artean, berritasun asko, nivel diferentzia oso txikia, eta bueno, kaleak eta itxasuan gora berak, eta bueno, gehien asmatzeunak urrengo igandian, alde erabakiorrak ez direnez, uste arek erabakula bandera. Zer pentsatu duzu lehendabiziko kalea egokitu zaizuela jakin ostean? Egia esan nahiko lasai neon horren inguruan, ze mariakia goraka zetorren, eta normalki mariakia goraka datorrela bai hemen eta bai edozein estroparen mutan diferentzia txikitu iten dira. Nolabait estroparen mua berdin duitea. Eta, bueno, unotikan bagenekin aukera geneukala, batez Donostiara dozetikan zijoalako, eta uste genuen Donostiara batzak botako genula. Eta, bueno, planteatu dugu gure kaletik juten kanpoaka, gure kali helduta, eta gero buelta eman da, Hondarribiak usten ziguna, rimatuarea. Eta, bueno, Hondarribiai bai komenizitzaion laugarren kalera edo gehixio sartzia ere, korronte hori aprobetxatzeko eta nahiko utzi digu. Eta, bueno, hala ere, Kaikok hori joi dion bezala, Hondarribiak guri horre 10-15 minutuko tarte hortan, uste denbora pixka kendu digula eta ondo aguantatu digula. Baina, bueno, zorionez gero bukaeran, azken 5 minututan heldin jau diferentziari, eta hori alde ukitzea importantia. Abantaia bai, Joseba, baina ez lasai egoteko modukoa. Nola kudeatuko duzu lan taldea aste honetan datorren igandeari begira? Bueno, uste dute aste polita izango lan atletikan, beti kontxa horrela prestatzen dut, behar bada lehenengo jardunaldi polita botatzeko saioa egiten dugu, atatzen balin bada edo ez badatzen ere, ona. Eta gero pentsatuz, aste guztian, aste zuan zehar lan egiteko eguna daudela, eta, bueno, saiatzen gea horrei atekin ateatzen, ez? Bai, aste azken ostegun egun horietan, handik ere puntito gehiago bilatzen, ez bakarrik mantentzen, baizik eta, handik ere igoeratxo bat dugula iruditzen zait, eta hortako lan ingo du. Ederki, mila esker, Joseba, zorionak eta sorte hon, datorren iganderi begira. Eskerrik asko. Hor da, Bermeotarren prestatzailea eta hemen klubetako ordezkarien armailan, Pedro Mari Abando, Kaikutarren ordezkaria, pozik suposatzen dute, guardion? Bai, ez garri gongo, hemen lehenengo txandako hori apurtxa tara da, estropada bi gaina, batez lehenengo luzean, eta guk hor mantentzen gurea laugarren, bosgarren minutoik hortzea diferentzia lau segundotik gora, Ziaboan ia 8 segundu atzeu eta rekuperatu ingo ere batez bigarren soluzian bikaina eta amaiera gehiagorik ezin da eskatzerik. Gero hortzaudete horrezko txandan, Kaiku ligan laugarren eta hemen ere bai eta estropada honak eginda, zelkatze zaioan ondo eta gaur ere bai, ezta? Bai, Galizati guzti genuen geroto gertu genduela eta, ilusio etorri gara honantza. Hor, pentsak duen, denporak ezin zela egiteko estropadak gaur komentatu egun garela, gaur segurantzen rekorra hortze gertu egun gozala. Eta, hor momentu batean hor lehenengo luzia batez bigarren txandakoa, hor aldea, agian apuitxo betorre egua atara da honetan gero, baretu inda berrera. Estropadak horrela dire, eta post gehiago ezin du garela. Nik uste dute Josuliz denpora bikaina asmatzen ari dela. Eta, ezin da eskatu gehi hori. Osendo, eskerrik asko eta animo iganderako. Bale, Pedro Mari Abando, arraunlari handia izan dakoa bera ere. Aurrera, Xabirandu eza! Joseba Munarriz dugu hemen, Hondarribiako patroia. Joseba, hortxe denbora ikaragarri hona egin duzue eta bigarren, 3 segundura. Bai, rekorra hortzago aspalditik, eta bira gaur guk ere bai jakin dugu azkar juten, eta bira, 3 segundu hor gaude, kriston ilizu jakin, horrengo igandeko. Nola izan da estropada, Bermeo ia hasieratik aurrean buru hartu du, ondo utzi diozue, aldea momentu batean zikoa ere izan da, gero ondo buelta uzate edo? Bai, ondo bueltatuko da. Gaur jakin egun olatu bat hartu ez hartu, pixakanboa bagatxiki hori aprobetsatzen zuna, ondo jungo zela. Buru az dugu galdu, denbora guztien borrokan egon gara, eta ekiponek jakin duna da borroka egitea. Eta gaur demostratu bere bai, borroka eginta hor gaudela. Ikusi duzutenean lehenengo txandan horiok 19 eta 3 segunduko denbora egin duela, ez dakit?
kezkatuta edo esperozen duten errekorrak gertu ibiko da gaur? Bai, espero nun. Ikusita nola jute gudan guztia eta nola ibidien hori jo, esan dugu gaur irabazi nahi duna errekorra egingo du. Bueno, datorren igandeari begira, orezko txandan, ligako 4 onenak, berriz ere elkarren ondoan izango zarete, 3 segundu besterik ez, hori ez dago urruti, Kaiku ere ez, hain urruti? Zinor ez dago urruti, kale bat, txar bat, okale hon bat egin dezake bandera hau galtzia o irabaztia. Esan dizu bezala, kriston ilusioa dakagu eta ilusio hori ez dugu kenduko. Eta guk Hondarribia honera atorko da, urrengo igandean, alden azkarren ibiltzera eta alden Hondarribia bandera irabaztea. Eskerrik asko. Bale, zuei. Oso ondo, orain Galiziarren hitzak ere bai, Bitiz jauna hementxe dugu, Tirango ordezkaria, eta suposatzen dut pozik izango dela gaurko estropada honetan bere mutilek emandako mailarekin, azkenean 6garrenak dira, 30 segundora. Ángel Villitez, ¿cuál es la valoración? Buenos días, en primer lugar. ¿Contentos con el trabajo de Tirán hoy? Súper contentos. O sea, hoy hicieron una muy buena regata y esperemos superarla para el fin de semana que viene. Ha sido una jornada histórica con unos cronos estupendos y bueno... Hay mucho caballaje ahí. Sí, ¿verdad? Sí, pero Tirán ha hecho también una bonita regata, habéis remontado en el segundo largo y bueno, ¿qué objetivo se va a marcar Tirán para la próxima jornada en la tanda de consolación? Tenéis a Ciervana muy cerca, a 2 segundos. Trataremos de superarla, o por lo menos que nos dejen intentarlo y después ya veremos. De momento los chavales hicieron una buena temporada y esto es una alegría para ellos. No ha sido un año fácil para vosotros como club, no es fácil nunca para las tripulaciones de Galicia venir a remar casi todas las semanas a Cantabria y al País Vasco. Esto es una inyección para vuestra moral, a nivel psicológico vale mucho, ¿verdad? Es un premio para ellos y es como una olimpiada, como dicen ellos. Entonces, el haber entrado el jueves ya para ellos ya fue el colofón y la regata de hoy pues más aún. Entonces vamos a tratar de superarla el fin de semana que viene. Estupendo, ánimo, mucha energía para el próximo fin de semana. Aurrera Xabier Andueza. Bai, egoi intxauspe dugu, Donostiarrako arraunlaria ben gure ondoan. Egoi, konta iguzu, gustora edo ez hainbeste edo zer? Bueno, ez hain gustora 8. postua lortu duelako ez, baina bueno, bitzak gertu gatu gara San Juan dikan, da Tirane beak, tartia bandikan urrengo igandian salbatzeko mokoa da, eta bueno, urrengo igandian buelta baten saiatuko gara. Ze valorazio egiten duzuen, 19 minutu eta 32 segunduko denbora oso ona da, baina ikusita birreko egon direla eta Urdaibaik 18 segundu, atea izuela. Bai, bagenekin giru bat denbora oso ona markatzeko azala, ez genuen espero rekorrian ibiliko zianikan untzi haue, baina bueno, saiatu gara fuerte ateatzen alik eta gehiena eusteko behaien martxa azkar horrei, eta bueno, azkenian San Juan dikan segundu bat egatu geha, Isla Parian 4 segundu atzetik gindoa zela esan digue, ez dutu deu, agar buelta maten genean, baina bueno, ez da nahiko izan. Bueno, bi gande hauetako lana sentsazioak garrantzitsuak izango dira zuentzako, benetako helburuari begira, ez 2 aste barruko helburuari begira. Bai, bueno, gure benetako helburua hemendik 2 aste barru da, baina egia esan behar baizu, ez gara hortan pentsatzen nahi bain, ez? Gaurko egun hau genekan buruan aste honetan, eta baina datorren aste honetan ekuiko dugu urrengo igandia, ez? Gio beste aste bete ekuiko dugu burua playoff eta jartzeko. Eskerrik asko egoi. Zaurratik. Bueno, eta klubetako ordezkarikin jarraituko dugu, hemen ordezkarien armailan, hemen da Xabier Arraraz, San Juan darren presidentea, eta irrifarrearekin egia zen gaurko eguna bizi egin behar zen, ez? Bai emakume mailan, bai gizonezko mailan. Zein da zure hausnarketa gaurko estropadaren ostean? Lehen emakumei buruz hitz egin dugu, orain gizonei buruz. Bai, hombre, beti bezala, ez? Taldea burumu belarri burrukatu duela, konten gaudela emandako mailarekin, zen pentsasazu 19-21 azkenan aurrenak izatea, atentzio gitzeugula, ez? Ikusi da zen nolako maila daukagun gaur egun Kontxako estropadan, bino nezate izuten bezala gure mutilak egindako estroparekin arro, beste igande bat gelditzen zaigu, eta ua ere bai dena emateko asmoakin eta disfrutatzeko etorko gea. Bai, eta gainera, lehen txanda horretan, kontsolazio txandan, diferentziak ez dira hain handiak, ez dago hain urruti Zierben.
Ez, ara da, ez, Pierbanekin burrukan aitu geha, baina da Eusko Labeleko pixka bate kalko bat, nola izan dudan, badakigu, guk ere bai nola gabiltzan, haiek hartu nahian eta ezinezkoa izan zaigu, binon gaurkoan ere bai, hortxe ez dira alde oso handiak izan, horregatik esatez, guk emandako gure mailarekin konten gaudela. Binon, gertatzen dana, besteak ere bai estutu egite dutela, gaurko egunakin dena gogotxe etortzen direlako, eta, zein behar dugu, zoriondu, erabasi duetenei, hau ez da bukatu, esaten den bezala, igandean berriro etorko gago gogotxu, eta, gaur arratsaldean badaukagu beste lehi bat, gure gaztetxoak Portugaleta da dijoaz, beraz gure eguna, estropara eguna, oraindik ez zaizkigu bukatu. Eta hor ere, diferentziak benetan txikiak nola dagoen arraun mundua, ez, demoraldi honetan? Nik uste azkenean denak prestakuntzak ere bai berritu egin dira, materialak eta gaur egun diferentziak are eta gutxiago izaten dira, guandik badira, goi mailako taldea, indartsu daudelako, bino pixka bat murrizten nahi dira, eta gutxinez hori da gure helburua San Juanetik alik eta txukunera lan egin, ea goikoekin ere borrokan aitzeko badaukagun, horregatik bai neskekin, bai mutilekin eta betrinerokin ere bai gaur ea zuerte daukaten Portugaleten eta lortzeri badaukagun arreze bateko igoera hori. Ederki, animo arratsalderako eta datorren iganderako asko duzu eta jokoa. Bai, asko dago, baina gogotxo etorko geha. Eskerrik asko! Kai alderagoa, zaurera Xabirandu eza? Jon, Unanue Azkoitiarra, Urdaibaiko arraunlari hemen dugu gurekin, dagoeneko 3 bandera irazitako veteranoa, esango nuke. Jon, zorionak, demorarik onena, rekorra, alare aurkariak gertu, Eskerrik asko. Gaurko rekorran kontu hori datuz bada, ezta? Ikusi dugu hori zion 19-0-3 hori denbora oso dotore bat zala, eta zein berko zan hori hautzi alizeteko. Azkenin egun baldintza oso egokisek izango zila gaurko kontan, ala aurre ikusitzen zen, eta guretan geure errendimendu maksimu eskaintzeko gai izan gara, eta pozik. Aurretik hasieratik esango nuke, tartea, Hondarribiarekiko tartea handiago ere izan duzuen une batzutan. Ez da genik nahu gehiz ezan regatan zierre nola jungean tarte referentzio duzen inguruen guk geurea jungea, geure lanien buru belarri zartute, eta estropa kompleto bat egin gai izan gara, eta pozigen. Lehen ere hiru favorito nagusi daude hemen, agian pikin bat aurretik esaten zutenez Urdaibai zeon, orain tarte txiki honekin gehiago izango zarete datorren igandeari begira? Gu datorren igandeen beti bezala 0-tik astea etorriko geha, tarte hori betire txikine izendare alde ukitzi ondo da, baina 0-tik hasiko geha, topea ertengo dugu eta gero goek. Eskerrik asko. Zuei. Eta Donostiarren ordezkariare hementxe dugu Alex Alba jauna, egunon? Egunon. Suposatzen dut oso posik izango zaretela, ez? Gaur, estropadan lehiakor hasierako txampatik eta amaieran arte, horri bilizarete, burruka. Igaz ere nahiko lehiakor raitu ginen, segundu batera, eta gaurko emaitza antzeko izan da. Eta datorren iganderako, zein da helburua berriz horrelako estropada hon bat egitea, pentsatzen dut, hau zuentzat oso garrantzitsua da, baina balio berezi badu gero jokatu behar duzuen playoffari begira, ez da? Playoffari begira, Kontxako estropada oso bide interesgarria da trebatzeko, ez? Eta, lehiakide gogorrak direlako, nik uste dute horrek lagunduko digula playoffa bideratzeko. Begira gaur, San Juanen denbora ikusita, hortxe zaudete, segundu bakar batera, eta San Juan, Euskolabe Ligan non dagoen, ez da? 6garrena da. Bai, hala da, oso harro gaude. Donostiako traineruen artean inoiz izanen markariko erena utzi dugu. Orduan bide honetik goazela nik uste argia da. Eta beste markada bat garrantzitsua da ikustea Donostiako arrauntzaleak, Donostiako zaleak, kaian, bultzaka, talde animatuz hori ere behartzen eta oso garrantzitsua da, ez? Bai, jendea pozi dagoela, uste nabari da. Oso ondo, mila esker eta zorionak. Eskerrik asko zuri. Zorionak Donostiarrei ere aurrera Xabirandu eza. Hementxe gure ondoan Tirango arraunlaria David Alvarez, gainera bitxia da, bere azkeneko kontxa aurten ari delako jokatzen, 6 aldiz egonda eta aurten utzi egingo du arrauna. David, decía, una concha muy especial para ti. Sí, es especial porque creo que va a ser la última. Ya empecé la temporada pues asumiendo que llevo 22 años en esto y ya he tirado bastante del carro y la cosa está difícil.
los pequeños tiran y la casa tira. Y sí, pienso que es mi última concha, llevo 6 en 7 años. Creo que hemos logrado algo impensable para el remo gallego, que es entrar estas 6 veces, 14 en total. Un logro muy difícil que alguien lo pueda superar, ¿no? Creo que es el momento. Hoy hemos hecho una gran regata, creo que la guinda está ahí, la guinda era entrar y competirla. Estamos compitiéndola y a ver si podemos conseguir un peldañito más. Te decía, bonito colofón a tu carrera, el estar aquí este año, ¿no? Te quedan 3 regatas para remar, Concha, y las 2 últimas de la Liga. ¿Qué esperas del domingo que viene, después de los tiempos de hoy? Bueno, disfrutarla, ¿no? Porque hoy hemos disfrutado, hemos sufrido, claro, porque el remo es así, pero hemos sacado partido del bote y cuando el bote no sale lo que entrenas, salimos satisfechos del mar, ¿no? El resultado a veces es indiferente para nosotros. El resultado era el jueves sí que veíamos resultado. Una vez dentro hay que competir, estos son colosos, la regata de hoy creo que es histórica, hemos hecho 19-23, que creo que es un tiempo impresionante para Tirán. Solo en una clasificatoria hemos hecho 19-19 y en otra clasificatoria igualarlo, de 19-23, y ha servido para ser sexto. Aquí se ve el nivel que hay en esta bahía y da gusto ser remero y vivir esto. Te veo muy emocionado, ¿eh? Sí, bueno, estaré más para la semana seguramente porque sí que ya me despediré de esta rampa como remero, eso sí. Gracias, enhorabuena a ti también. Nosotros, muchas gracias. David Álvarez, ibilbide luzeko patroia, eta patroi bikaina. Bueno, Ibon Gaztañazpi, hausnarketaren garaia, egun historikotzat jo dugu hau eta uste dut ala geratuko dela. 18-53, Bermeok, Hondarribiak 18-57, Oriok 19-03, Kaikuk 19-07, inoiz ez bezain askar. Bueno, datua hor, gauzak argitzeko, haizea ze aldatu da lehen txandatik, bigarren gora, 10 eta hurrengoan 11, baina ez da, diferentzia... Ez da berdina kanpora doanean, edo tortzean... Zen momentutan, eta dauden ufadatxo horiek, bataz bestekoan, agertzen ez diren horiek, ze momentutan eta nolako eraginarekin, ez? Goiz osoan zehar aipatu dugu, gainera emakumeak bukatuta hor argialdi hitza, leunaldia aipatu dugu, eta joera horixe izan da, eta nik uste dut, gehiegi ez, baino egin duena, haizeak ere beira egin duela. Hori batetik, eta hemen ohar koskor batzuk hartu ditut, eta lehenbiziko horixe aipatu dut, Mikel, inoiz hemen Donostiako badian ikusi dugun estropadarik azkarrena. Alde horretatik, kordetzeko modukoa, eta hitza historikoa da. Bi treneru emeretzitik bera, 19-03 Oriok, Kaikuk 19-07, zortzigarrena Donostiara 19-22, inoizko treneru Donostiarrak indako markarik honena, beraz, azpimarratzeko lehenengo datua, iruditzen zait, horixe dela, alegia, guztiek egindako markak. Bigarrena, zabalik dugu dena datorren iganderako. Alde batetik, astebetean parteak dio, olatuak izango ditugula, eta tankera gehiago izango duela bigarren jardunaldiak osteguneko sailkatze egunarekin naturari dagokionez, gaurkoarekin baino. Hau, neurtu egin behar da, eta besteak beste, jarraitu Euskal Telebistaren eguraldi gizon eta emakumeek emandako informazioa, eta hortikan izango dugu nolabait abia puntu eder bat datorren iganderako. Baina, baldintza honak baldin badira ere, orezko txandako laurak 14 segundutan izatea, benetan aipagarria da. Eta nolako kronoak egin dituzten gaur, baina elkarrekin, banderari begira, 122. Bandera irabazteko hemen Donostian, zer esan behar dugu, Ibon? Oraindikan aukerak guztientza daudela. Bai. Guztientza diot, horrezko txandako entza. Mikel, hauko zulutik kendu didazu, demorak aztertzean, eguraldi onarekin ere, Hondarribiak Berme hori aurten, lau baino gehiago kendu dizkio. Eta Oriok ere bai. Zarauzko estropadako aurrekaria hortxe dago, begira, larun batean zer ikusi genuen, eta igandean erabat egoera nola irauli zen. Hori eguraldi onarekin, asko moduzko, eguraldi pixka bat baldin bada, hemen pentsa Donostian zer ikusi ditugun, eta nik banderarako, gainera beti izan du, 10 segundutik bera dauden treneruak, benetazko aukera dituztela. 3 hautagai garbi, eta Kaiku ere, urrutixago, 14 segundora, baina 3 hautagai garbi bai, hori bai.
diferentzia Bermeotarrena. Noski. Eta hori nik... Ontzi bat aurretik, ontzi terdi. Uste dut, lehen Francis Gontzalez Etxabarrik izan duela, txanda irabazten duenak segurazki zera eramango du, bandera eramango du, baina hori ez da beti gertatzen, eta bada ez ere, hobe izaten da gontaile alde izaten, nola ez. Peliokeria dirudi, baina hori alde bada ez ere. Zenbat izen handi, zenbat izen historiko hemen estropadetan, hor Aitamariren oroigarria duzue eta esan dizuegu lehen estropada aurretik, Aita Manuelen garaipen ura patroi bezala, oain dela 100 urte hauetan, ikaragarrizko arraunlari eta patroiak izan ditugu hemen itxasgizon bikainak. Baina gaur ikusi dugun estropada, hoiek nolabait historiarako utzitako egun haundi hoiekin batera, gaurko hau ere jarriko du. Sekulako estropadarik azkarrena, horixe da titularra. Xabir Anduez aurrera kai aldetik. Bai, hemen da gaur lasaiago etorri da, ikustera, giroarekin gozatzera, Iker Zabala Santurtzeko entrenatzailea, aurreko urteetan beti ikusi dugu hemen Leian Urdaiberekin, banderak astintzen eta analisi bat, azterketatxo bat eskatuko izut, kanpotik, nola ikusi duzun gaurko eta gaurko markak, Bai, izugarria. Irutraineruk oso askar ibili diez. Ja horizo markatu dauen denporagaz ikusitze esaten eban. Urdaibai nahi badauen banderak aukera auki, errekorra haustu behar dau, eta bitu. Urdaibai bakarrik ez, ondarrepik ere izugarrizko marka egin dabie. Giroa bai olakoa zegoen, bai askotan esaten dena. Nahiz da giroaki saldiak euki behar dozuz barruen, eta ikusten da irutrainero oso fuerte dabiltzezela. Eta gero, ojo, kaiku be izugarrizko estropa egin dago eta. Datorren igandeari begira, Iker, nola ikusten duzu? Bermeo favorito izango da, 3 segundu alde. Gertu Hondarribia hori urruti ez, eta zuk esan duzuna, kaiku ere ez da guain urruti. Ez, 10 segundutan barrun dauen tripulazioek hor izango dize okingo da bi aukerak, bai, Bermeo, Hondarrabik eta Horizok. Nik horrik ikusten dut, iruen artin izango da bandera, kaiku apuret urrutitxo. Baina gaurko giro badauen, 3 segundo asko ez da, bai, bada. Orduen, bai, itxoso sakarra bat horren, erne. Hondarrabi ikusi de gaur be erraunin ondo, lasai, eta Bermeokoak horri monda bioen zaldi guztizek topera, eta bakarrik txapelak egin du, bai, Bermeori, Hondarrabiri, eta Horizori sekulako estropa eskini digutelako, eta aia bentset Bermeora baduen bandera. Eta bestalde, playoffei begira, nola ikusi dizu Donostiarra, aurkaria? Ondo, hasik eratan oso baliente irten die, estropadan buru hartu daue, bai, askotan pasaten dana. Zure herrimotatik eta kanpo basabiltzen, gero kosta egiten da barrora etortie, hau Donostiko estropada luze egiten da kanporantz, bai, gero luze egiten da barrorantz. Orduen, basuzen apuret hipoteka eta kanporantz, barruko luze egiten da, eta ikusten da, zazpi aurrenetan, 7 hoberenak izan dizela, eta Donostiarra meritu osoz, 8. kontrario fina esan dela. Eskerrik asko Iker, eta aprobetxatu, egun pasa beste modu batean Donosti aldean. Erraro egiten date, azkaneko urtitan ona etorri, eta esan eskalagun egin ez dutela bape guztoko ona torti arron egin barik, baina, bueno, beste modu batera hartu behar da, eta aurrera segitu. Aizu beri. Iker Zabala, arraunlari handia, gaur egun Santurtziko arraunlari eta entenatzaile, Bermeotarekin 5 garaipen, eta Castrorekin bat, eta ez nola nahikoa Ibon. Gaur arte errekorraren jabe zen, Castro handiartako eskifeiko arraunlaria, Iker Zabala, eta gaur bira, errekorria beratu da. Etxabe bera ere bai? Etxabe bera ere bai. Ara. Izugarrizko eguna, harritutan, oraindikan zerrenda ikusten dudan bakoitzean, bueltak eta emakumeen mailan ere, egun bakar bateko markatik 40.000-era geratu dira errenteriarrak Ibaikakoak. Hori ere... Eta orduan naizetxu pixka bat bazen, azpimarratu behar. Orduan naizetxu pixka bat bazen. Estropa dazterako esan dugu, irutu zaigula, Donostiako estropa ere muak gaur, inoizko berdinen edo, egon zitekeela, ekipuntua bazuen aizeak gero gozatzera joan du, eta hortik eguraldia bai, eta esan beharra dago, errekorra egiteko, baina gero, treneru barruan eman egin behar zaio. Eta hor, ikusten ari garena da, urtetik urtera treneruak hobetzen ari direla, prestaketak, lanak eta bar.
guzti datu ensalada honen guztien atzean batez ere, lana eta arraunaren aldeko apustu baitago, arraunlari eta arraun elkarten aldetik. Dudari gabe. Bueno, guazen, 2 minutu hartuko ditugu amaitu aurretik, datorren asteburuko estropadari buruz hitz egiteko. Gizonezkoen leia, abia puntu. Dauzkagu, 10 segunduko langa jarrita, 9:78 hori jo, eta Hondarribia 4 eta 28. Eta Kaiku, hau ere azpimarratuko dugu, ez dagoelako hain urruti, 14 eta 12. Bermeo, eustera. Eta besteak, eraso bizian lehen luzetik. Zeren, egoera honi buelta emateko, noski ikusi beharko da naturak zer ekartzen digun. Egun horretarako, nolako baldintzak, baina buruak izugarrizko eragina egiten du horrelako egunetan, eta adibidez hori jo. 9 segundura, 9:78 abiatuko da, gaur hori jo estropada haundia egin du, haundia, aitzakirik gabekoa, Kaiku berak ere bai, eta Hondarribik ere bai, eta marka hor dago, 19tik bera, lehen Kastor zuen markati bera, Bermeok ere bai, ze estrategia, adibidez Kaiku, Orio, Hondarribi, ze estrategia, Berme hori, orain hurbilago duen bandera hori lege honez kentzeko. Nik uste dut, Mikel, estrategia gaurkoa, bera, alegia, ikusten ari gara, Goiko Hirurak eta Kaiku azken aldian ere bai, oso treneru fidagarriak direla. Ez dutela utxik egiten da euren 80%tik bera, ez dutela sekula ematen. Beraz, hori Hondarribiari, Kaikuri, gaur emandako mailatik zenbat eskatu dizaiokegu hobetzeko, oso zaila da. Nik aipatuko nuke, eguraldi ari gara, besteak kaleak dira. Esan da esan ari gara, edo bitan esan dugu, gaur baino berdintasun gutxiago, diferentzia gehiago kaletan, oso gutxitan izaten dela. Ea hurrengo astean, itxasoak, eguraldiak, korronteek zer ekartzen digute. Gaur dagoen maila erekin eta treneruak dauden bezain fidagarri, kale batetik joan edo bestetik joan, ezpaita inolaz ere berdina izango. Berdina ez da izango, ezinezkoa izango da, gaur bezalako baldintzak izatea. Bueno, horrezko txanda errepasatu dugu, hitz egin dezagun minutu bat horren kontsolazio txandari buruz, izan ere hemen lau traineruak 10 segundutan ditugu, eta hemen ere izan daiteke, tantzaren bat, ezta? Zalantzari gabe, lehenbiziko bigarren txandari buruz txandakoak lehenbizikorako ere balio du, horre ikusten da, Zierbenak eta San Juanek nire ustez gaur giroarekin behar den surte apur hori ez dute izan, tiran txukun eta ipatu nahi nuke, begira, beste urtetan neronek Donostiarren lana kritikatu izan dugu, etzela, non zetorren oso urruti lana txukun egin dute, eta begira, arraunzale neutroari ere, Donostiako trenerua, 19-22, egiten ikustean ikuste dute posgarria dela, eta 8 trenerutatik, 8 ematea, honek, arraunen templo honek, merezi duen maila. Horta, untzi muzioan kanpokaldean duzuen argazki sorta eta hau deialdi bat besterik ez da, zuek ere animatu eta trainero estropaden historiari errepasotxo bat emateko, eta seguru Aita Manuel bera ere urte hortan protagonista izan zen gizona oso pozik izango dela hor goikaldetik gaurko estropada ikusita. Zoragarria gaur Jaun Andreok hemen ikusi duguna historiarako estropada. Eta emakumeetan ere, Ibon Gaztañazpi eta ikusentzuleok izugarrizkoa izango da datorren igandeko. Hau ez da nobedadea, azken 3 urteak nola joan diren ikusita, ez da? Iaz gogoan dut, bukaerako agurrean nola esan genuen, gizonezkoena zoragarria izan zela, baina iaz, ia itzala egin ziotela, emakumezkoen estropadaren ikuskizunak gizonezkoani. 2 segundu eta 76 eunen, Ibaika eta San Juanen artean. Favoritoa gozena, atzetik, eta beraz, azte luzea, egingo zaie guztiei, eta hori ere kudeatzea, alegia, azte osoko presioa, tentsioa, entrenamentuak eta bar, oso garrantzitsua izango da. Ederki ba, Jaun Andreok, hause izan da gaur Donostiko estropadari dagoki online jardunaldiak ekarri diguna. Historiarako estropadak ikusi ditugu gaurko honetan, historiarako txandak, eta pentsa ezazue, 19 minututik bera, behin historia osoan 121 ediziotan jetxi eta 122 edizioan, 2 aldiz, Jaun Andreok, sorionak arraunlari guztiei, emakume eta gizon, teknikari, prestatzaile eta klubetako ordezkari, klubetako partaide guztiei. Egun handia gaurkoa,
traineru estropadak maite ditugunontzat. Eta itzordu handia datorren igandean, Ibon. Gaur 8 arte, astea luzea izango da, baina hementxe izango gara, zintzo demonio. Ederki, mila esker, gaur egun da Teleberri albistegietan, Euskal Telebistan badakizue, kirol tarteetan, hurbil-hurbiletik jarraituko dugula, estropada honen inguruko informazio guztia eta kirol albiste garrantzitsu guztiak. Mila esker Donostiatik eta gora traineru estropadak.